Arratsaldeon bertan zaudetenak, streamingen bidez segitzen ari zaretenak, eta bereziki gaurko protagonista nagusiak. Xabier Lano, EH Bilduko Gipuzkoako aldun nagusi izateko, diputatu nagusi izateko hautagaia, eta Deniz Itxaso, PSEko Euskarako hautagaia aldun nagusi izateko. Eztabaidaren prozeduraz, izpare bat, sei alor jorratzen adostu dira bi parteak. Lehenengo gaia Gipuzkoako egoera orokorra, lehendizi Xabier Lano, gero Deniz, bi minutu. Bai, arratsaldeon eta ongi etorriak gaurko solasaldi hontara. Martxelok esan du luzea eta lasei izango dela, beak 9:30 arte aparkatu dula, nik 10:30 arte utzi dut, beraz, denbora gehiago haitu behar badeu, haitu gintzezke lasai ederrean, gure aldetik behintzat ez da eragozpenik izango. Egoera orokorran sartu aurretik, nik gogora karri nahiko nuke zein zen 2011an, gu gobernu eritxe ginean, Gipuzkoak zeuka hori. Garai hartan, naiz eta gobernuan EAJ egon den hamarkada askotan batez ere, gehienetan ez du EAJak benetan agindu. Atzetik egon dira agintezuk, eta lobby horiek izan dira urte askotan eta askotan Gipuzkoa agindu dutenak itzaletik. Beraz, 2011an gobernuera iritsi ginenean, lehen bilerak egin genituen lobby hauetako batzuekin, lobbyak esaten duenean, hain esaten gutxi batzun mesedetan agintzen duten interes taldeak. Izenak emango ditut, izan liteke adegi, bankariak, kontratista handiak, zenbait edabide talde, horiek agindu izan dute Gipuzkoan itzalpetik. Gu gobernu eritxe ginenean, ikusi zuten hori bukatzen ari zitzaiela, eta orduan berehala zabaldu zuten kaosaren irudi bat. Gipuzkoa desagertzea zijoan, enpresari guztik iesi zijoazten, turistak ia etzetozen, dena zan egoera kaotiko bat azpimarratu nahi izan zuten. Lau urte pasa dira, eta zein da realitatea? Realitatea da Gipuzkoa inoiz bezain langile eta ederra dagoela. Realitatea da Gipuzkoak eskaintzen dituela adierazle ekonomiko eta sozialik egokienak. Realitatea da, adibidez, Gipuzkoan langabezia Araban, Bizkaian eta Nafarroan baino txikiagoa dela, eta bastante txikiagoa dela. Adibidez, turismoak inoiz lortu ez dituen markak lortu dituela jundan hilabetetan, rekord mailan dagoela. Aberastasuna beste inun baino hobeto banatua dagoela. Gizarte politikak inun baino garatuagoak daudela. Gipuzkoa ez dago inolako kaosean. Gipuzkoa inoiz baino biziago eta inoiz baino aurreratuago dago. Horrek ez du esan nahi, dena ondo dagoenik, ez da pentsatu ere. Oraindik, eta zoritxarrez, Gipuzkoan 45.000 pertsona inguru lanik gabe daude, eta hori da gure lehentasunetako bat. Lanik gabe dagoen pertsona bakoitzaren atzean, drama bat dago, eta lanean ari diren asko ere nahiko baldintza prekariotan ari dira. Beraz, gauza asko beste leku batzuta baino hobeto daude, baina oraindik zer hobetu asko daukagu. Esango nuke denon artean, bai, denon artean eta denon aleginari esker, Gipuzkoa berria egiten ari garela, justuagoa, solidarioagoa eta orekatuagoa. Bai, arratsaldeon danoi eta eskerrik asko etortzeagatik. Lehenik eta behin esango nuke Gipuzkoari buruz zeozer azpimarratzekotan hiru kontu, hiru gauza azpimarratuko nituzke, ez? Bata bere zerbitzu sozialak, bere esparru soziala oso sendoa, ez dut uste Gipuzkoa mailan hainbeste leku daudenik, markatu Europa mailan hainbeste leku daudenik, Gipuzkoak daukan sendotasun sozial hori beste leku batzuetan, ez da? Industria osasuntxu bat, nik uste dut horrek ere gure ezaugarri nagusietariko bat izan dela azken urteetan, eta baita ere erakargarritasun bat, gure bizimoduarekin zerikusia daukana, gure kulturarekin zerikusia daukana, erakargarritasun bat turistikoa dana, eta azken aldiotan batez ere terrorismoa bukatu denez geroztik handiagotu egin dena. Eta guzti hori hor dago, altxor bat da, eta nik uste dut Gipuzkoak behar duena dela balore guzti horiek altxatu eta defendatu. Eta iruditzen zaidana da, azken lau urteetan Bilduk aukera paregabea galdu duela hori egiteko.
izan ere lehen aldia zen Ezkerra Bertzalearentzat halako aukera bat zuela, eta nik uste dut Bilduk eta Ezkerra Bertzalea konfunditu zuela hasieran revoluzioa egitea kudeatzearekin, kudeaketaren munduarekin. Nik uste dut, Xabier, errespetu osoz esan da, etorri zin... iraultza egitera, aldaketa soziala egitera, horiek ziren zuen hitzak legealdiaren hasieran. Eta nik uste dut gertatu dena dela, ez duzuela ez da gauzarik funtsezkoenak konpondu. Eta atzetik datozen arazoak ere konpondu. Bat, adibidez, Gipuzkoak badu adostasunerako zailtasun historiko bat. Eta nik uste dut zuek gutxiengo gobernu bat izateaz gain ez duzuela adostasunerako pausurik eman. Zuek hainbat kudeaketaren kontutan gelditu zerate enrokatuta zuen pankartaren atzean eta inolako adostasunik bilatu gabe. Eta bigarrenik esango nuke krisi ekonomikoa galanta izan dugula, beste gainontzeko mendebaldean gertatu den bezalaxe, baino hemen dauzkagun errekursoak eta gaitasunak ez direla behar bezala aprobetxatu, jakinda aberatsa gerala, mundu mailan aberatsa gerala, lehen mailan gaudela, eta gure errekurso horiek eta gure kapazitate horiek ez ditugula aprobetxatu, ez bakarrik krisialdiari aurre egiteko, eta gero hitz egingo dugu prekaritateaz eta partzialtasunaz eta langabeziaz, baizik eta etorkizunera begira, eta honekin bukatzen dut, etorkizunera begira erein egin behar da, etorkizunean gure ekonomiak behar dituen eraldaketak eta aldaketak lortzeko. Eta ez duzue ezer erein. Xabier? Bai, bueno. Bueno, orain lezen duan bezala, hiru bat minutu dauzkate elkarri interpelazio egiteko. Bai, eskerrak. Denisek dion bezala ez ditugun Gipuzkoako baliabideak aprobetxatu, zeren aprobetxatu izan bagenitu ez dakit Gipuzkoa gaur nun egongo zan eta zein egoeratan egongo zan. Esan dut gauzak egin diren bezala eta ez da gure lana soilik, baizik Gipuzkoako gizarte osoaren lana da, horrei esker Gipuzkoan adierazle ekonomiko eta sozialak inun diren onenak dira. Eta hori mundu guztiak onartzen du, baita Lujuak ere atzo Confebaskeko presidenteak atzo onartu egin zuen. Beraz, pensa noraino onartzen diran gauza horiek. Gipuzkoako adierazle sozioekonomikoak inguru guztietako onenak dira. Gero, adostasuna bilatzeko aukera galdu omen dugu. Begira, Deniz, gobernu talde batek eta legealdi baten eginkizun nagusia gobernatzeko tresnak foru arauak izaten dira. Lau urtetatik, irutan, foru arauik garrantzitsuena, aurrekontuak, onartu ditugu. Urte baten EAJ-ekin, beste baten PSren laguntzan, hirugarrenan berriro EAJ-ekin. Eta urten ez dugu onartu, hauteskunde garaia zielako, teknok etzulako nahi, ez da pentsatu ere, igualtzen munduk aurrekonturik onena jarrita ere, alperrek zan, hauteskunde garaia zielan. Eta ez hori bakarrik, legealdi hau izan da, historia guztian, Gipuzkoan, inoiz foru arau gehien onartu den legealdia. Eta 40 eta piko, foru arauetatik, 25-etan adostasuna bilatu du EH Bilduk beste indar batzukin. Askotan beste guztiekin, beste batzutan PSEekin, beste batzutan PNVekin, baina 40 eta piko foru arauetatik, 25-etan, hau da, oso gehiengo haundi batean adostasunak bilatu ditugu eta lortu ditugu. Beraz, ez esan gezurrik, ez esan adostasunik ez dela lortu. Xabier, begira, oso gauza arruntak, bi adibide, bata zaborren inguruko arazoa. Etzerate gai izan, hori gainerak bihurtu dezue egundoko korapilo batean. Nik uste dut gainera, neurri handi batean horrek, horren atzean ere badagoela alako obsesio bat arazo horren atzetik. Bat, eta bi errepideen kontuak, hau da, arazo konkretuak, nun konponbideak behar ziren, neurri handi batean gauzak bideratuta zeuden, eta zuek atzera buelta, eta nik uste dut, leheno aipatu ditudanean Gipuzkoak historikok izan dituen arazoak ez dut aipatu, baina beste arazo bat da, laurtean behin iristen den gobernu bakoitzak beti zerotik hasi nahi duela, eta nik uste dut hori akats galanta dela, nik uste dut hemen ez dela revoluzioa egitera etorri behar, baizik eta gauzak kudeatzera eta ongizatearen alde egitera, eta nik uste dut bi adibide horietan zerotik hasi nahi izan duzuela eta arazoak konpondu beharrean sakondu egin dituzue, eta bestetik esaten dudanean ez duzuela erein, Gipuzkoak baditu arazo batzuk direnak estrukturalak. Egia da, ez direla propio gureak bakarrik, baizik eta beste gure inguruko soziedade batzuk gizarteak ere badituztela. Baina adibidez, zahartze prozesu izugarri batean murgilduta gaude. Gure piramide poblazionala izugarrizkoa da. Gure demografia
izutzeko modukoa da. Eta horrek esan nahi du, etorkizunera begira momentu honetan Gipuzkoak daukan aurrekontuaren 145% gastu sozialean joaten baldin bada, inbertitzen baldin bada, hori gero eta gehiago izango dela baldin eta ez badiogu horri aurre egiten epe luzerako politikekin. Eta hortan ez dut nik irudimenik ikusi, imaginaziorik ikusi, proposamen espezialik ikusi, egin duzue, kasurik oberenean, egunerokotasunean murgildu zerate, eta kasuriko berenean ze kasu konkretu batzuetan, eta behin batu ditut, errepideak, eta batez ere, zaborren kontutan, egundoko kakanastean sartu. Bukatzen, Juan, denara errepidek eta zaborrena dago beste puntu batzuetan, nebo ez orain ez da betu zake gori, edo dagokion unean. Labur. Bai, labur eta buelta, bai. Azkar, zamataz azkar rogin, ordunda erresago da interpelazio. Oso azkar, hori, ondakinena. Nere ustez ez dira zaborrak, ondakinak baizik, kontzeptu aldaketa handia da, ondakinena gero itzengo dugu, eta zahartze prozesuaren atare bai. Errepidetan esaten duzu ez gela gai izan, eta zerotik hasi garela, ez deniz, ez gera zerotik hasi. Hasi gara -900 milioitik. Bidegin, sartu ginenean, 900 milioiko zorrakin topatu ginen. Eta 900 milioiko zorra hortatik, 400 milioi itzartu ziren hauteskundeek ostean, eta guk gobernu iritsi baino 15 egunen nago. Zerotik hasi bagina, gaitzerdi, ez -900 milioitik hasi gea. Azkarra erantzun bat, eta bueno, gai aldatu hor dugu. Gobernu guztiek hartzen dute aurrekoaren erentzia. Hori horrela da. Jakina da, Rajoyk ere horrelakoak esaten ditu, aurrekoak egindakoaren aurrean, ba ez dakize eta bakize. Kontua da, Martin Garitano sartu zen egunetik oso gutxira, esan zuela hemen etzegoela krisialdiaren aurkako inolako planik egin behar. Ez zala beharrezkoa. Hoiek ez dutela inolako erantzunik edo emaitzik ematen. Eta nik uste, krisialdiaren aurrean egin beharreko txokeak edo egin beharreko politikak ez direla egin. Bigarren gaia, bigarren puntua, pasako gara. Bigarrena, ekonomia eta fiskalitatea, eta orain Denis Itxasoak dauka aurrekoz, bueno, azteko edo aurreko saioiteko, azalpen daiteko aukera. Bueno, nik uste dut gai honetan aurrera posu importanteak eman direla Euskal Autonomia Erkidegoan, ez? Gogora ekarri beharko nuke, bere garaian, Patxi López lehendakari izanean, krisialdia aste hartzegoen horretan, mailaren gainean jarri zuela eta azaleratu zuela zegoen beharra diru bilketa handiago bat egin behartzela eta gure fiskalitatea erreformatu egin behartzela. Orduan ez zan inor agertu horren aldeko eta egia da Bizkaiako diputatu nagusiak adibidez esan zuela behiak ez zuela esne gehiago emango eta ezin zela horrelako erreformarik egin. 2011an gobernu berriak sartu zirenan baita Gipuzkoako Foru Aldundian ere, orduan EH Bilduren gobernuak alde hortatik nahiko jarrera baikorra erakutsi zuen, eta hortik aurrera Urkullu gobernuan Eusko Jaurlaritzan sartu zenean, orduan badirudi konturatu zirela Euskal Autonomia Erkidegoak ematen dituen hainbat zerbitzu sozial, hainbat osasun sistema, gure hezkuntza sistema publikoa eta sostengatzeko beharrezkoa zela, ezinbestekoa zela, Europako iparraldean dauden zerga sistemak ere gure ganatzea. Eta bere garaian egin genuena izan zen, hasieran EH Bildurekin Gipuzkoan egindako eraldaketa hori, egindako erreforma fiskal hori, Euskal Autonomia Erkidegoko lurralde guztietara eraman, eta alde hortatik gu gustora sentitzen gara, iruditzen zaigulako hasieratik maigaineratu genuen modelua, eredua, alegia gehien daukanak gehiago ordaindu behar duela, enpresak gehiago ordaindu behar dutela eta enpresak zeuzkaten kenkariak ere pixkanaka gutxitzen joan behar genuela, eta aberastasunak eta errentarik altuenak ere gehiago ordaindu behar zutela, gaur egun hori lortu da Gipuzkoan ez ezik, Bizkaian eta Araban ere, egia da alde txikiak daudela, baina alde hortatik iruditzen zait, egin beharreko erreformarik garrantzitsuenak eginak daudela. Eta bukatzeko esango nuke, oso importantea dela gehienak daukanak gehiago aportatu dezala, baina hori bezain importantea dela hiru lurraldeetan, baldin eta erabakitzeko gaitasuna onartzen dugun, erabakitzeko gaitasun hori erabili dezagula hiru lurraldeetan fiskalidade amankomuna berdina eukitzeko. Lalo. Bai, bloke honetan bi gai dauzkagu. Ekonomi sustapena da bat, fiskalitatea bestea. Lehena, ekonomi sustapena. Ekonomia gezki dagoenean, lehenik eta behin, arreta jarri bertzaio, egoera larriena pairatzen ari diren pertsona hoiei.
Ekonomia sustatzea ondo dago, baina badago zenbait kolektibo, langabeak, lan prekarioa dutenak, gazteak, emakumeak, oso egoera larrian daudenak. Eta lehenik eta beste ezer baino lehenago, hoiei laguntza paliatiboa eskaini behar zaie, gutxienezko gizarte zerbitzuak eskaini behar zaizkie. Eta hori, izan da gure lehentasuna Gipuzkoan. Bi, ekonomia sustatzeko garaian, sustatzeko erak daude. Batzuk, orain arte tradizionalki, pentsatu izan dute dena enpresa handiek egiten dutela. Baina Gipuzkoak zorionez, enpresa txiki eta ertain izugarri dauka. Gipuzkoako enpresa ehuneko 85, 10-tik 9-tik enpresa txiki eta ertainak dira. Eta enpresa horiei eman bertzaile bereziki laguntza. Datu bat emango dut. 2011an, Gipuzkoako Foru Aldunditik, diru laguntza publikoak jaso zituzten enpresak 281 izan ziren. Hiru urte behan dugu, hau da, 2014an 789 izan ziren. 500 enpresa gehiago, ia, hirukoiztu eginda. Lehen, diru laguntzak jasotze ez zituzten enpresa txiki eta ertain ugariri, aukera eman zaie eta lanean ari dira. Eta horiek dira, batez ere, aberastasuna sortzen nahi dienak. Langileak, enpresa txikiak, autonomoak, eta baita enpresa handiak ere. Denen artean sortzen da aberastasuna. Oain, kontuz, gero aberastasun hori ondo banatu behar da. Eta hortarako, fiskalitatea dator. Eta fiskalitatean, egia da, hasera hartan, zenbait aurrera pauso eman ziren Gipuzkoan, gehienetan elkarrekin egin genituen, eta elkarren babesean Bildu eta PSren babesarekin atea ziren foru arau gehienak, eta hola atea zen, aintzindaria izan den zerga bat ere, aberastasuna eta fortuna handien gaineko zerga. Gipuzkoan, 7.000 pertsona aberatsenei eragiten diena. Baina, gero, nolabait, ez dakit zergatik ez detuzte Gipuzkoako PSren erabaki izan zenik, baizik beste nunbaitetik etorritako erabaki bat izan zela, PSek martxatrasa eman zuen. Eta martxatrasa horretan, bai persona fisikoen errenta zerga eta batez ere sozietaten zerga utxean utzi zuen. Denisek baina esate zigun, nolabait sozietaten zerga lehen kenkari asko zeuzkela eta... Segin baina bukatzen, Juan. Bai, kenkari asko zeuzkela eta horiek orain desagertu dira. Ez ez, orain Gipuzkoan dagoen sozietaten zerga lehen dizegoenaren oso antzekoa da eta oraindik ies bidez betea dagoena. Eta hori da, hobetzeko daukagun esparru natural haundiela. Zizu, nik horrein galdera baina sartzen gero bultatuko ea. Ez da baien atera da, baina baren apuntatua, zuekin zenuten itun fiskal moduko bat Gipuzkoako gobernuarekin, ez? Urte bete ezin zenuten, gero etzen duten gehiago egin. Bado, zuen ustez, arrazoi bat, egongo da, noski. Zein da arrazoia ez zeiteko, behin zenuten gero ez zeiteko itun hori? Ez que ez da urtero egin behar. Gipuzkoan egin beharreko erreformak egin genituen legealdiaren hasieran, eta guk hemen esan den bezala, gobernuarekin bat egin genuen erreforma horiek egiteko. Behin fiskalitate hori ondo finkatuta gelditu denean, egin behar dena da, ikusi zer emaitza ematen duten, eta nola azaleratzen diren diru berriak, eta diru berri horiek egin dira gauza gehiago, eta besteak beste egin diren politika sozialak. Baina horrekin lotuta, eta Xabirri pixka bat erantzunez, esango nuke, akordio gaitasun falta nik salatzen dudanean, fiskalitatearen kontuan nik uste eta adibide garri izan daitekela. Izan ere, guk hemen Gipuzkoan egin genuen akordio bat, baino konturatzen gera baita ere, eta aintzat hartzen dugu, Araban eta Bizkaian dauden gehiengoak eta gutxiengoak eta dauden indar korrelazioa. Horrek esan nahi du, bene-benetan, eta badakizu ni ez naizela abertzalea, baino, nazio ikuspuntutik begiratuta ere, fiskalitatea da amankomun bat eukitzeko, ezinbestekoa da Arabarekin eta baita Nafarroarekin ere, eta Bizkaiarekin bat egitea. Eta horretarako, beraiek dauzkaten erizpideetatik ere, zehozer hartu beharko dugu, nahi eta ez. Esan nahi dut, nahiz eta zuk beste erizpide batzuk eduki, bidean zehozer utzi beharko duzu, iru lurraldek eukidezaten fiskalitatea amankomuna. Eta nik luzaten dizuan galdera, Xabier Olano, da, zergatik hemen egin genuen erreforma fiskala ez duzue Bizkaian eta Araban babestu izan nahi. Ez duzue argazkirik atera izan nahi Partidu Sozialista, PNV eta PP-rekin batera iruditu zitzaizuelako hori desitxuratu egingo zuela zuen apostua. Jakinda, bertan egin zen erreforma fiskala oso antzeko azala, nahiz eta gauza batzuetan egia da, Gipuzkoan egindakoarekin alderatuta atzera pausu txikia gertatzen zen. Eta nik uste dut horretan ere, okera paregabea galdu duzuela, herri egiteko eta baita hiru lurraldeetan
Gipuzkoar izan, Bizkaitar izan, Arabarra izan, fiskalitate berdina eduki ahal izateko. Erantzun da gero galdera badauka zuretzat. Bai, zer horrek diozu, Denis, bidean zeo zer utzi behar da harmonizazioaren baitan. Hori da. Eta gu ere zeo zer ustearen aldekoa gara. Bea, dena ustea ez. Ez dena eta ez. Eta zuek dena utzi dezue. Ez da, esango hori. Dizut. Sozietaten zergan, enpresek irabaziengatik ordaintzen duten zergan, historikoki ordaintzen dute gutxi gora bera, beren irabazien 10%. Eta hori ordaintzen zuten 2008-2009, hori ordaintzen dute 2011, eta zuek egindako aldaketaren ondoren berriz ere batazbesteko tipua gutxi gora 10%. Da. Irabazietatik, eta batazbesteko 10%. Izan dadin, enpresa handienak 1%, 2%, 3% ordaintzen dute. Aldiz, langileok, hemen gauden langile guztiok, gure nominatatik, hilero-hilero, retentzio bat egiten digute, 10%, 20%, 22%, 25%, berdin jubilatuak, pensionistak, denak. Pertsonok, pertsona fisikoek, Gipuzkoan, ari gara ordaintzen, 10%, 20%, 22%, 25%. Pertsona juridikoak, sozietateak, enpresak, irabazietatik, batazbeste, 10%, ari dira ordaintzen. Eta hori, Denis, ez esan justua denik, te ez esan hori aurrerakoia denik, te ez esan sozietateen zerga eredu hori ona denik. Gehiago esango dizut, barkazazu minututxo bat bakarrik, besterik ez. Erdia. Zure taldeko batzarkideek, gure proposamen aurkeztu genuen, sozietateen zergaren proposamen aurkeztu genuen, esaten zuten, como hubiesemos disfrutado defendiendo este impuesto. Zure batzarkideak, eta ezin izan zuten hori defenditu, goitik beste agindu batzuk etorri zitzaizkielako. Barkatuko jazu, Xabier, baina azkar bat eta gero bultan. Esplikazioa bestelakoa da, eta nik eman dizut, jakina, gure gatik izango balitz, eta momentu honetan Espainia mailan Pedro Sánchezek egiten ari dan proposamena hortik dihoaz, gure gatik balitz, hemen egindan erreforma berbera plantatuko genduke bai Araban eta bai Bizkaian, baina zuk ze horrek badakizu zeinek gobernatzen duen Araban eta zeinek gobernatzen duen Bizkaian, eta zein izan den Araban eta Bizkaian aldun nagusiak egin duten hasi-hasierako proposamenak, oso aldenduta geunden, eta erdibideko puntu bat behilatu behar genuen. Eta alde hortatik, ba egia da, Partidu Sozialista beti egonda prest eta bere geneetan, ba, beti eukidu adostasunaren eta akordioaren zaletasun hori. Jakinda bidean gure maksimoetatik gauza batzuk bidean geldituko direla. Baina kontua da azkenean zer dan lortu dana. Zenbait kontutan, zenbait figura fiskaletan desharmonizazioa gertatu dela. Eta horrek azkenean, nik uste eraman behar gaitula, eta hortan ere etorkizuneko proiektu bat ere izan beharko luke, eta Partidu Sozialistak Eusko Legebiltzarrean hori planteatzera dihoa da hauteskunden ostean, lurralde historikoen legea aldatzera eraman beharko gintuzke. Zergatik, arau fiskalak egiteko gaitasun hori momentu enten batzar nagusietan daudelako, baina ez daukala zentzurik 2,2 milioi biztanleko herri batean, Euskal Autonomia Erkidegoan bakoitzak eukitzea bere partzelatxo hori jakinda, kompetitibidaren altzea, ez dugu esan, baina... Denis, bukatzen joan bukatzen, bukatzen joan gonaiz. Fiskalidadeak ez du bakarrik balio dirua biltzeko, baizik eta ekonomia orientatzeko. Ekonomia orientatzeko, eta baita aberastasuna banatzeko. Eta oso gutxi gera, politika ekonomiko desberdinak egiteko. Nik uste dut, iritsi dala momentua, gure autogobernua, kompetentzia berriak lortzen badin bat ditugu, gaitzerri, baino behar degula, dauzkagun kompetentziak, dagoeneko gureak diren kompetentziak hobeto kudeatu eta aman komunean kudeatu. Vale, saietu etezen replikak, pixkan motzazio egiten, Xabier. Bai, dionaren aritik, uste dut, badugula lan bat oso interesgarria, eta elkarrekin egin dezakeguna baldin eta borondatea balin badago, bestela ez. Bere garaian, Gipuzkoan onartu zen aberastasuna eta fortuna handien zerga, onartu zen bi taldeen babesarekin. Gaur egun, Markel Olanok, nahiago nun, gaur hemen egon izan balitz, berarekin, lasai ederrean honi buruz hitz egin alizateko, baina bueno, nonbait nahiago izan du eztabaida hontatik ihes egitea, Markel Olanok behin da berriz esan du aberastasuna eta fortuna handien zerga kendu egingo dula. Zuek berarekin balin bazoazte eta diozuten bezala zuen lehentasuna balin bada EH Bildu gobernutik kentzea, zer egin behar duzu aberastasun eta fortuna handien zergarekin? Zeren hor ere harmonizazio egin daiteke. Baina harmonizazio ez da Gipuzkoakoa 10%-tik batera jaitsi eta Araban da Bizkaian hori jartzea. Ni prest nago eta saiatu gintzezke honetan elkarrekin zabaldu dezagun Gipuzkoako
aberastasuna eta fortuna handien zerga, Araba, Bizkaia, talbada baita Nafarroa ere, baina ez utxeraino rebajatuta. Pixka barre bajatzeko presenago. Begira, eh? Bidean zerbait usteko presenago. Ja, dena usteko ere ez. Baina hori da. Baina nire guen, segundat, nukan galdera zuen dizu bat, zuretzat lehen epatuzunan sozia ezergan inguruan. Horren dela utxe irakurri dugu elkarza baten egunkari batean, Gipuzkoan, enpresetan aditua ten batek esanez, Bizkaia eta Arabako enpresako beto zaintzen dituzela Gipuzkoakoak, baino, pentsatzen eta iko zelaz sozietez ergan. Orduan, zer esango zenuke hori izaten nahi den ustezko edo benetako aditorri? Bai, gaur egun, gaur indarrean dagoen fiskalitatean Araba eta Bizkaia eta Gipuzkoan artean dagoen aldaketa bakarra, aberastasuna eta fortuna handien zerga da. Zerga hortan, milioi batetik gorako aberastasuna dutenak ordaintzen dute. Hau enpresatan ari zen, enpresekin ari zen. Ez, enpresak fiskalitate berdin, berdina daukate, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Berdin, berdina. Beste gauza guztien nahiko genuken. Baina gaur egun, indarrean dagoena, berdin, berdina da. Eta enpresai horrek ez die, ez da suposatzen. Eta, aberastasunan zergakin nahi balin bada, aberastasunan zergan, zerbait ordaindu behar dute, oso gutxi ordaindu behar dute, zeren aberastasun tipoaren, aberastasun zergaren tipoa doa euneko 0,25-etik, 0,40, 0,75 da euneko batera. 10 milioiko aberastasuna daukan pertsona batek, gehienez ere, 1.000 euro ordaintzen ditu. Gehienez. Beraz, ez esan horregatik inor kanpora doanik. Gezurra da, saiatu dira hor ere, edabide batzuk, eta eragile batzuk lehen aipatutako lobby horiek irudi faltso bat ematen Gipuzkoatik enpresa kanpoa doazela, ez da egia. Datuen arabera gehiago dira kanpotik etorri direnak hemendik joan direnak baino. Mugimendu natural bat badago leku guztietan bezala. Bigarren gaia bas aurretik ekonomiarekin, bai, lanpostuen sorrera, larri dabiltzan enpresei laguntzak, ze margen dauka aldundi batek, diputazio batek lan horietan, esparroetan lan iteko. Zunet, politika nagusia ekonomikoa Gipuzko Bizkaia eta Araban Jaurlaritzatik dator, baina ze margen daukate aldundiak. Ze proposamentako zue, lanpostu sortzeko orduan, ez zizuet proposatuko kopuru bat emateko gero sekulan betetzen ez dena, baina zein da zuen ustez? Nik uste dut badaudela gauza batzuk egin ez direnak, eta nik bintzak proposaten ditudanak datoren legealdirako, ez? Bata oso gauza arrunta, batzutan administrazioak oztopo gehiegi jartzen dizkio ekintzaile bati enpresa berri bat eratu nahi duenen, eta horrek ez du bakarrik zerikusia Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, baizik eta udaletxeekin ere bai. Adibidez, lizentziak lortzeko orduan, askotan, denbora gehiegi itxoin behar izaten dute ekintzaileek, taberna bat jarri, denda bat jarri, komertzio txiki bat jarri, dana dalakoa, ofizina txikitxo bat montatu, 3, 4, 5 hilabeteko epea egoten dira itxoiten, alokairu oso garestiak, adibidez Donostian eta Gipuzkoako hainbat herritan ordaintzen duten bitartean. Hori moztu egin behar da, epe horiek motzagoak egin behar dira. Horretarako nik uste dut Foru Aldundiak baliatu beharko lituzkela hainbat baliabide, udaletxek beraien erreformak egin alizateko beraien ordenantzetan. Izan ere, momentu honetan, hirietan gertatzen diren hainbat komertzio eta taberna eta kontzeptuak asko aldatzen ari dira, eta gure ordenantzak gelditu dira zarkituak. Adibidez, pelukeri baten taberna bat ere jarri nahi baldin badeo, kafetegi txiki bat jarri nahi baldin bada, eromena da lizentzia hori lortzeko. Eta erutzen zait, Foru Aldundiak lagundu beharko liek elain bat udaletxei ordenantzak adaptatu alizateko eta horrelako kontzeptu berriei bide emateko. Bat, bi, iruitzen zait, ekintzaile berriek askotan izaten dituzte tesoreria tensio izugarriak lehenengo urtean. Bere abentura enpresarialaren lehenengo urtean. Funtsezkoa izango litzateke, adibidez, 0% interesean prestamoak ematea Foru Aldunditik hitzartuta entitate finantziero batekin. Iruditzen zait, Kutxabankek hartu beharko lukera paper hori Foru Aldundiarekin elkarlanean, eta Foru Aldundiak ordainduko lituzke interes tasak eta debalde edo interes tasarik gabe emango genioke prestamo horiek ekintzaile berriei. Hiru, eta honekin bukatzen dut, hiru adibide jartzeagatik. Egia da, azken urteetan, horrelegin bat egin dela, eta hor segurazki Xabirrek badu bere ardura, beza kobratzera ematen dion enpresak, aldik eta azkarren epe horiek mozteko edo motzagoak izan daitezen, baina horrendik ere luzeegiak dira. Nik azken hilabete hauetan, enpresa txiki asko bizitatu ditut, tailer asko bizitatu ditut, horietako askok
esportatu egiten dute, eta esportatzen duten neurrian, beti tokatzen zaie beza kobratzea. Ez dute ordaindu behar ze, esportatzerakoan ez dute beza kobratzen, baizik eta bakarrik egiten dutena beza pagatu. Orduan, foru aldundiari beti tokatzen zaio enpresa horiei ordaintzea. Epe horiek izaten dira, 50, 60, 70 egunekoak. Zer gertatzen da horrekin? Enpresa txiki horiek ari direla foru aldundia finantziatzen. Foru aldundia finantziatzen, eta askotan, nabaitzen da, foru aldundiak egiten duena da, bere tesoreria kuadratu, beraiek ordaindu behar dutenean, segituen ordaindu behar dute, momentuan ordaindu behar dute, baina kobratu behar dutenean, 50, 40, 50, 60 egun itxin behar dute. Nik uste dut hori, enfin, moztu, gehiago epe horiek motzagoak izan beharko liratekeela. Ekonomia bizkortzeko neurriak, bai, lanpostua sortu. Ez da horrela, Deniz. Kasu honetan, nire lanbideak eman diten ezagutzagatik, esan dezazizuket, bat, bezaren itzulpenak bataz beste Gipuzkoan egiten direla 50 eta 40 egunen artean. Bataz beste. Eta Bizkaian da Araban 1000 gora doaz bezarenak. Bi, pertsona fisikoen errenta zergaren itzulpen... Berrogei egun ala ere asko da. 50, 40 egun. Asko da. Bi, pertsona fisikoen... Oso enpresa txiki buruzari gera eta... Zai jazume zenez. Pertsona fisikoen errenta zergaren itzulpenak, justu oraintxe, aiko zeate, aigea denok errenta itorpena egiten, egun bat eta biren artean itzultzen dira. Egun bat! Egun batetik bestean milioiak itzultzen dira. Bazan, eta hori herritarrak... Utzi, herritarrak izugarri baloratzen du. Eta zailtasuna dituztenak, aplazamentuak izaten dituzte. Esaten dezunean, epe oso estuak dituztela ordaintzeko, ez, begira, nik azken hiru urteotan, nire fitxerotan, 50.000 autonomo, langile, enpresa pasadira gutxi gora bera, aplazamentuak eskatzen. 50.000, bida zemat esaterein ezen, eta guztiei aplazamentuak eman zaizkie, guztiei. Beraz, ez da egia, epeetan inolako abusorik dagoenik. Zer daiteke lanpostu sortzeko eta ekonomia bizkortzeko. Diputazioa, jakinda diputazioa, bere muga euskalata. Bai, lanpostua sortzea, esatea, sortuko ditu 10.000 lanpostu, ameskeri bada, hori oso zaila da, hori Bizkaian egin du, honei Rementeriak, baina hori horrek ez dagoa funtsik. Gipuzkoan, lanpostua sort daitezke batez ere bi bidetatik. Bat, enplegu zuria, hau da, gizarte zerbitzuei, lehen esate genuen gizarte gero eta zaharrago den horrei, zerbitzuak ematetik, eta hor, ja, badugu plangintza bat, eta 6.000 lanpostu sortuko ditugu legealdi honetan, baina benetan behar diran zerbitzu publikoei emateko, eta bigarrenik beste zea nagusia, enplegua sortzeko bide nagusia, enplegu berdea da. Energien alorrean, teknologi berrien alorrean, hor ere zer egin asko dago. Eta enpresei, enpresa ertainei laguntzeko, batez ere hor, sortuko dugu, ja martxan daukagu, tokiko eskualdeko garapen agentziekin ja martxan daukagu, baina asmoa da hori konsolidatzea, eta datorren legealdira begira eskaintzea doako zerbitzu, aholkularitza zerbitzu bat, nazioartera ateratzeko, berrikuntzarako, eta bar, enpresa txikieri hori gaur asko kostatzen zaie, eta horrek asko laguntzen die, ekonomia sustatzen. Ondo, hirugarren gairagoaz, gizarte zerbitzuak, hor gainera, aldundi daukate esparru oso zabala lanako, xebrei daukioztea. Bai. Bi minutu diela. Aiga, betetzen gutxi gora era, ez? Bueno, bai. Ikusi ditut disziplinatagoak eta okarragoak bai. Bale. Krisia hain larria denean, lehen esan dut, gizarte zerbitzuen eginkizun nagusia dela egoera larriena pairatzen duten pertsona horiei laguntza ematea. Zeintzu dira egoera larrienean daudenak? Batetik langabeak izaten dira, lana dutenak ere oso lan prekarioa dutenak, askotan zarrak zaintzen, gure aitonamonak zaintzen ari diren emakume horiek, emakumeen kolektibo horiek, nahiko egoera kaskarretan egoten dira, edo egoten ziren, batez ere, gero ikusiko dugu hor ere aldaketa bat egin zela, eta gazteek ere nahiko egoera larrian daude. Aparte, mendekotasuna dutenak, eta bar. Bueno, ba, guzti horretan, izugarrizko alegin egin du Gipuzkoako Foru Aldundiak, eta egin behar du, edozein gizarte solidariok, edozein oreka bilatzen duen edozein gizarteak, alegin hori egin behar du etorkizunean ere. Horrek, disgusto bat baino gehiago mandio Gipuzkoako Foru Aldundiari, eta poz galantak ere bai. Gogoratu behar dugu, langile batzun eskubidea defenditzagatik, erresidentzietan lan egite zuten emakumeen alde agertzeagatik, diputatu bat, gaur hemen dagoena,
salatua izan zen, adegik salatu zuen, eta epaitua izan zen. Emakume batzuen lan baldintzak defenditzeagatik. Holakorik ez da sekulan ikusi. Hori ere gertatu zen. Beraz, holako ekimenak disgusto handiak eman dizkigute, baina gero ikusi dugunean epaiketatik ondo atera diela eta emakumeen lan baldintzak hobetuta daudela, horrek izugarrizko pozak ere ematen ditu. Hori da pixkat etorkizunean egin beharrekoa ere. Beste guztiak, beste administrazio guztiak, murrizketak egin dituzten bitartean, Gipuzkoa murrizketarik gabeko lurraldea izan da. RGI-an, Eusko Jaurlaritzak murrizketak aplikatu ditu. AESak edo larrialdirako laguntzak, ayudas de emergencia social deitzen diren, hoietako Jaurlaritzari dirua bukatu zaio urtero, eta udalek eta diputazioak jarri behar izaten dute dirua pertsonaiek behar dituztelako larrialdi hori aurre egitea. Eta Jaurlaritzari beste gauza batzutako etzaio dirua bukatzen. Horretarako bai, Gipuzkoak erakutsi du, bai gau, bi gai horietan, bai dependentzi legearen prestazioetan, estatukoa, eta baita mendekotasun laguntzak emateko garaian, izugarrizko alegina egin duela behar gehien duten pertsonei laguntzak ematen. Eta hala izan behar du, naiz eta horretan gure aurrekontuaren erdia baino gehiago, 144, 155 jute zaigu, baina nahi balin badugu aberastasuna ondo banatzea eta gizarte kohesio bat, lehentasuna kalitatezko gizarte zerbitzuak eskaintzetan dago. Deniz? Bai, nik uste aldarrikatu behar dugula, ozenki, behin eta berriro, askotan egunkarietan eta komunikabidetan ez delako azaleratzen eta ez delako behar bezala azpimarratzen, Gipuzkoako Altxorrik haundiena bere zerbitzu sozialak direla. Zaila izango da, eta nire lehenengo interbentzioan hala esan dut, zaila da Europan aurkitzea lurralde bat nun zerbitzu sozialak hemen daukaten muskuloa erakusten duten. Ez bakarrik Gipuzkoako Foru Aldundiak dedikatzen dion diru kopuruarengatik, importantea delako, 740 milioi euro dira Foru Aldundiak manejatzen ditunak urtero, eta horietatik 53-54 zerbitzu sozialetara dihoa, baizik eta batez ere, hirugarren sektore batek kudeatzen duelako. Gizarte zibila antolatuak, tradizio handiko gizarte zibila antolatuak kudeatzen dituelako. Eta hor, azpimarratu behar dira, Atzegi, Aspaze, Gautena, Fundazioen Goienetxe, eta bueno, edo Sosarratzakeria, edo Caritas, edo Emaus, edo Gurutze Gorria, hainbat eta hainbat elkarte lanean ari direnak, eta egundoko, hemen ari gera zenbaki ez, baina ikusten dut zerbitzu sozialek daukaten azala, eta daukate bihotza, eta nik uste dut pertsona horiek eta daukate arima. Eta nik uste dut elkarte horiek jartzen diotela arima hori, ez? Hori esan da, eta agian esparru honetan ez ditugu konfrontazioarekin bat gai aurkituko, nik uste dut falta dela etorkizunerako epe luzerako estrategia argia. Ze demografia da dana, eta normalean zientzia hori, demografia alegia, ez da ekibokatzen. Eta etorkizunera begira, 20 urtera, hemendik 50 urtera daukagun piramide poblazionala da ikaratzeko modukoa. Gaur egun, 145 dedikatzen baldin badiogu gizarte politikari, etorkizunean izan daiteke 180. Eta klaro, zuek esertzen zerate zuez, baina zure kideak, hemen Ander eta esertzen direnean foru diputatuen kontseilu horretan, pentsatzen dut gero eta gehiago begiratuko dizutela zuri Ander, zenbat diru eramaten duzun, eta gero eta diru gehiago eramango duzu. Kontua da, zer egiten dugun etorkizunera begira, gure politika sozialak eraldatu eta gure politika sozialak sostenibleagoak egiteko. Adibidez, gure agureak ahalik eta gehien behintzat bere etxeetan erabateko autonomiaz bizi dezaten. Horrek agian merketuko edo, ez naiz ari zerbitzu sozialek kendu behar direnik esaten, inundik ere, hain zuzen kontrakoa. Esaten ere naizena da, espeluzerako hausnarketa bat egin behar dugula, eta horretan nik uste dut porrot egin duzuela. Eta adibide bat jarriko dizut. Bukatzen joan edo. Eta bukatuko dut, adibide bakar batekin. Hemen bazegoen proiektu egitasmo potolo bat da CENIE, Centro Nacional de Investigación para el Envejecimiento. Eta hori lortu zen, Odone Lortzak, Patxi Lopezek eta Kristina Garmendiak adostu zutelako ona etortzea. Estatu mailako zentroa zen, investigatu behar zuelako hemen ekosistema egokia daukagu neurozientzien esparruan eta Alzheimerraren inguruan eta zahartze prozesu horien inguruko investigazioak egiteko, eta hor bazegoen Fundazio Matia eta ekosistema gurri horren erdian proiektu hori jartzeko gara. Utzi replikarako. Eta
Eta hori, proiektu hori bertan bera gelditu da, apostu faltagatik. Vale. Gero replikara kutzi, bale. Bai. Bai, ez dut ulertzen inondik inora nola esan dezakezun porrot egin dugula, aurretik, aitortu dezunean... Epe luzerako estrategietan. Bueno, ba, epe luzerako... jarri mai gainean proiektua, eta berri gero ekingo dioguta, gudugu interesi gehien beste hotzinekin batera etorkizuneako, eta ba, gure aitona monen egoera zein izango den eta hobetzen saiatzeko, ez, zalantzarik gabe. Esaten dugunean gizarte politika kalitatezkoak eta murrizketarik gabe aplikatu ditugula Gipuzkoan, ahi gehitz egiten, batez ere, mendekotasuna duten personak, adinduak, oso adinduak, aitona monak, eta nolabait gutxitasunen bat edo dutenak. Karo, persona horiek gure zaintza guztia behar dute. Baina persona horiek zaintzen dituztenak ere, persona horien zaintzaileak ere zaindu behar ditugu. Eta balio ez duna da, esatea, ez, zerbitzu sozialak privatizatu egin behar dira, eta zertarako, eta merkeagoak izan daitezen, eta zeren gainera, zenen arira, eta zerbitzoie prestatzen dituzten langileek, lan baldintzak kaskarragoak izatea. Ez ez, lehenengo premisa da, hain garrantzitsua balin bada, gure aitona monak ondo zainduak egotea, zaintzaileaiek ere, ondo zaintzea, eta zaintzaileaiek ere, lan baldintza duinak izan ditzaten. Eta horretan, ari gera, egin dugu lehen esan dut erresidentzietan, orain ari gea erresidentziak, publikoak bihurtzen kabia proiektuaren bitartez, eta hori ere batzuk privatizatu egin nahi dute, gure alegina da beharrik gehien duten personak zaintzea. Baina batzuk dira adinekoak, aitona monak, eta beste dira aitona mono horiek oso maitasun haundikin zaintzen dituzten zaintzaileak. Horiek ere zaindu behar ditugu. Xabier, nik onartu dizut, epe motzean eta egunerokotasunean egin barreko kudeaketan bat gatozela eta gainera guk lagundu dugu besteak beste kabia egitera eta azken momentu honetan, Susana García Txueka hor dagoenak, lagundu dio, Partidu Sozialistak lagundu dio foru gobernuari aurrera ateratzen kreditu gehigarri batzuk politika soziala bermatzeko. Hortan bat gatoz, baina kontuz zenbait jokaerekin. Ze, adibide bat ere jarriko dizut. Hemen inguruan badago Maite Cruzado Irungo zinegotzia dena. Lehengo gunean eraman nindun Iruneko Arbes partzelara. Hor bazegoen aurre ikusita Irunen oraindik ere beharrezkoak diren residentzi plaza mordo bat asetzeko zentro berri bat egitea. Iritsi zinaten, eta joan dan gobernuak firmatuta, sinatuta utzi zuen proiektua, iritsi zinazten eta hasi zinazten hausnartzen, aztertzen eredua, kudeak eta eredua aldatu behar zela eta publifikatu behar zela eta azkenan ezerrez. Ez da ezerrez egin garizti egia ateratzen zelako. Aurreko proiektuak 2,3 milioi usteet balio zuela, zan proiektu bat nun esplotazioa eta eraikuntza enpresa pribatu batek eraman behar zuen, eta guk ez genion horri oztopo handiegirik ikusten edo arazo handiegirik ikusten, iritsi zinazten zuek, eta dada, publifikatu nahi horretan, azkenean Irunen ez dago zentrorik, eta ez da egin. Bat, eta epe luzera esaten dudanean porrotu egin duzuela, da, teknalia bezalako polo teknologikoek planteatzen ari direlako zuk lehenu aipatu duzuen gauza bat, baina nik ez dakit zen bateraino garatu duzuen. Ekonomia zuria diozuzuk, Amerikarrek ziliarrazko ekonomia ditzen diote, zartzaroarekin zer ikusia daukaten, ez bakarrik esparru sozio-sanitarioan, baizik eta baita ere, bagureek dauzkaten konsumorako pautak eta turismoa, ez dakiz eta bakize guzti horren inguran ekonomia bat egon daitekelako, eta horrek badauka zer ikusia aurreko blokearekin, alegia ekonomia suspertzerako orduan. Eta hortan, nik ez dit ikusten ezer berririk egin duzuenik jakinda zer nolako kapazidade eta zer nolako errekursoak dauzkagun esparru sozio-sanitarioan ekonomia hori suspertzeko. Eta adibide bat jarri dut, Centro Nacional de Investigación para el Envejecimiento, horren inguruan ez duzue bultzadarik eman, proiektua bertan bera gelditu da, ez da udaletxeak, ez da foru aldundiak ez dute lagundu, por cierto, hemen Eusko Jaurlaritzarek ere ez du lagundu. Erreplika bat dau? Bai, oso labur, bai. Deniz, zuk diozuna alabalitz eta ez bagenitu erresidentziak bultzatu, ez bagenitu inbertsioak egin, ez bagenu zerbitzu txukuna eta kalitatezkoa eskaini, itxaron zerrendak handitu ingo ziren. Eta ikusten duzu, emaitza, zenbat persona duen erresidentzietan sartzeko zai, gutxitu egin dira. Erresidentzi berriak ireki ditugu, handitu ditugu, inoiz baino plaza gehiago daude, mesedez, gezurrik ez,
Ez dut esan kontrakorik. Gezurrik ez. Ez dut esan kontrakorik. Zentro bat ez erekitzeak, ez du esan nahi, Gipuzkoako zentroak orokorrean hartuta, asko hobetu ez direnik, askoz plaza gehiago eskaintze ez denik, eta itxaron zerrendak nabarmen murriztu izana. Herritarrak hori nahi du. Gero eta zar gehiago gera. Gero eta zar gehiago daude. Eta gero eta epe luzeagoan egongo gera zartzaroan. Egiten diren esfortzu guzti horiek, baliteke interesgarriak izate eta nik ez dut ez ezkorik esan. Esaten dudana da, agian ez dala nahikoa. Eta ez da nahikoa izango baldineta demografia horri buelta ematen ez badiogu eta etorkizunera begira politikak, bai natalidadea, bai etorkinen inguruko politikak aldatzen ez badiogu. Epe luzerako hausnarketa egiten dira, ez besterik ez. Urrenko pasora pasora, urrenko gaiera, bai? Laugarrena, mugikortasuna eta azpiturak. Deniz, zurea. Bueno, nik hemen berriztuko nituzke bi atal. Bat, urgentea dena eta bestea beharrezkoa edo garrantzizkoa dena. Nik uste dut, txundituta geldituko ginatekeela, udaletxe batek ezpalu ura abastizimendua edo bermatuko. Hori da, Gipuzkoan gertatu dena Zaborren kudeaketarekin. Zabor kudeaketa ez dago bermatuta, egundoko kakanastea daukagu Zabor bilketarekin, baina baita finantzieroki ere hondakinen tratamendurako aurreikusita zeuden hainbat azpiegiturak albo batera utzi direlako. Galdu dira lau urte premiazkoak zirenak, oso importanteak zirenak, ze gure, ja 2011an gure zabortegiak lepo zeuden, beteta zeuden, goitik bera, lau urte horiek galdu ditugu eta ja itxi behar izan ditugu gure zabortegi guztiak, bakarra gelditzen zaigu momentu honetan Gipuzkoako zabor guztiak, dijoaz, eta zaborra diot, ez hondakinak zabor errefusa dalako, zarrutzen dagoen Lapatxeko zabortegira, eta astiri gabe gelditu dira, margeni gabe gelditu dira, konponbideak aurkitzeko. Behar ziren azpiegiturak ez dira egin, horrek egundoko diru kalteak ordaintzera behartu gaitu, laroita mar milioi euro pagatu behar izan ditugu, jakindaz, 77 milioi, banketxeei, 13 milioi, enpresa kontratistei, zer egungo zinateketen esaten, guk egin izan bagendu hori. Guk txeke bat eman izan bagenie kontratistei, enpresariei, aurrikusita zegoen errauskailua ez egiteko. Eta beste 10 milioi Donostiako udalari bere garaian egin behar zen errauskailura ez da egingo, baina konpensazio hori eman egin zitzaion. Claro, nik guzti hau ikusita eta inkluso, eta honekin bukatzen dut, bat etorri gaitezken azpiegituretan ere etze da tela gai izan aurrera egiteko, alegia hondakin organikoak tratatzeko kompostaje plantak egiteko ere etzerate gai izan, bat heredatu zenuten joan dan legealdetik Lapatxen eta berririk ez da egin, nahiz eta dena planifikatuta gelditu zen epelekoa egiteko eta zubietakoa egiteko, epelen erdi bidean dago eta zubietakoa hasi besterik ez da egin. Emaitza? Egunero, 150 kilometro joan, 150 kilometro bueltatu hondakin organikoak, nun eta Funesen, Nafarroako hegoaldean tratatu behar izateko. Hori ez da, inundik ere, jasangarria, inundik ere. Badirudi, Denisentzat... Barkatu, gai orokorra da, gero, orain Zaborrakin gabiltza, badira gehiago mugikortasuna eta azpiegituretan gehiago. Urgentea diguruz ari, gero beharrezkoa diguruz nintzen dut. Mugikortasuna... Denizek bere liburak karri du... Azpiegituraz hitz egin behar genuen, mugikortasunaz hitzik ez ez du aipatu, eta azpiegituretan, badirudi, azpiegitura bakarra, dala, hondakinena. Urgentea eta beharrezkoa, hau urgentea da. Bidea azpiegiturak hor daude, urre azpiegiturak, sartuko gaitenetan, lasai, baina helduko diogun nahi badezu hondakinen gaiari ere. Gogoratu ezagun horre ere, zein zen egoera 2011an. Errosgailu bat eraiki nahi zenuten, PNV, PSE eta PPek zubietan, inori ezer galdetu gabe, eta 500 milioi inguruko aurrekostua duen azpiegitura bat. Etzen hori azpiegitura bakarra, Pasaiko kanpoko portua berria ere eraikin nahi zenuten, abiadura handiko trenarekin Gipuzkoako bazter guztiak txikitzen, eta bide azpiegituretan ere izugarrizko dirutzak sartzen ari ziren. Guk, iritsi orduko, emandako hitza betez, agindutakoa betez, errosgailua gelditzea erabaki genuen. Zergatik, etzelako proiektu egokia Gipuzkoantzat, ez ekonomikoki, ez ingurumen ikuspegitik ere. Bestalde, kasualidade da, baina inork ez zuen nahi errosgailua bere inguruan. Begira nola ibili zineten zuek ere,
zuen inguruko herrietan, aber zein alkatek nahi zuen errasgailua bere inguruan. Lehenik Urnietan planteatu zen, ez da pentsatu ere, Lasarte horiako alkatesak inondik inora etzuen nahi, Errenteria horretakoak noski ez, Donostian ere ez, eta azkenen han Zubietako bastar batea eramatea erabaki zenuten. Seinale ez dela oso gustoko. Seinale arazoak baditula. Osasun arazoak, ingurumen arazoak, arazo handiak eman ditzakela. Inork ez du nahi errasgailua. Baino, errasgailua gelditzearekin ez ginen konformatu. Ingendun, birziklatzaren aldeko apustua martxan jarri. Eta, hiru urtetan, Pasagea, Gipuzkoan 120 inguru birziklatzetik, 150 birziklatzera. Izugarrizko saltoa da hori. Europan, hain epe laburrean antzeko saltorik ez da inun eman. Eta Europak zorion du egin du Gipuzkoa horregatik. Behin da berriz, esan du hori diela praktika honen eredua. Esan du, beste gauza batzun artean, que la experiencia de Gipuzkoa es, itxez itxe, ingurumen komisarioak esan da, es elokuente, importante y aleccionadora. Eta, alata guztiz, eta hori lortzeko, nolabait, birtziklatze maila horiek lortzeko, ezinbestekoa da, bilketa sistema eraginkorrak martxan jartzea. Ez bakarra, bat baino gehiago izan daitezke eraginkorrak, eta dira, baina guztiak ere bermatu behar dute birtziklatze tasa, Europako direktibak esaten duen bezala, 160 inguruan iristea. Eta orain arte zegoena, hortik oso urruti zegoen. Pigrupek ez zuen inondik inora bermatzen 2016-erako 160 iristea. Eta gaur egun, zorionez, eta eman diren urratsei esker, polemikak polemika, eman diren urratsei esker, 2016-an, Europako direktiba bete egingo du Gipuzkoak. Eta Gipuzkoa izango da, bakarra, beteko duena gainera, bakarra. Bada zerbait, alegin hori, barkatu, minutu bat, justu minutu bat ez, 2 segundu. Alegin hori, aitortu du, astebukuera honetan bertan, Telebista Espainiarrak programa berezi bat egin du, El Escarabajo Berde, eta espreski txalotu du Gipuzkoako hondakinen kudeaketa. Espaini osoan eredugarri jarri du. Replikan boz bat hondakin zaborrekin, eta gero beste azpeitura. Oso moz galdituko zitzaigula. Bueno, baina bado denbora. Bai, nik bereiztuna izan dut urgentea dena, eta urgentea da, izan ere hor dago. Hor dauden hondakinak, hor dauden hondakinak. Aber, bai. Izan ere, hor daude hondakinak eta oraindik ez diogu irtenbiderik aurkitu, zuek planteatzen duzuen alternatiba, errauskailuari planteatzen diozuen alternatiba, zabortegiak dira, eta nik uste dut, Europari buruz aldi baldin bagara, Europak oso argi eta oso garbi uzten duela jerarkia komunitaria de residuos delakoan birziklatu egin ez dugun guztia, eta prinzipioz, alik eta gehien birziklatu behar dugula, eta hortan bat gatoz, alik eta gehien birziklatu behar dugula, eta horren inguruan hausnarketa asko egin ditzakegu, zer nolako bizimoduan ari geran, zer nolako ereduak, konsumistak eta barneratu ditugun, baina hori esan da, birziklatu egin ez dugun guztiari probetxu energetikoa atera behar zaiola, urari, itxasoari, argindarrari, eguzkiari edo aizeari ateratzen zaion bezala. Berriztagarria delako. Eta ez zabortegi zaharretan, 60ko hamarkadako ereduetan, oinarritutako zabortegietan sartzea. Hori da planteatu duzuena zuek, por cierto, ez diazu esango Gipuzkoako herri guztiak ari zirela eskatzen zabortegi bat, azkenen zestoan jarri behar izan duzue. Inork ez zuen hori nahi. Eta noski inork ez duela errauskailu bat nahi. Kartzela bat ere inork ez du izaten. Hori horrela da, kudeatzen badakigunak hori badakigu horrelako arazoekin aurkitzen gerala, baina egin behar duguna da, bere garaian, esaten baldin bada, 2000 metrotarako aldea distantzia egon behar duela, horrelako lekuak bilatu, bat, bi, niri oso zaila egiten zait jendeari esatea gezurretan dabilela, eta ez dizut esango, nahiz eta zuk niri esan didazun. Pentsatzen dut, ekibokazio bat izango zala, baina 500.000 euro aipatu dituzu errauskailua balio zuela. Begira, Gipuzkoako zaborrak, hondakinak, kudeatzeko behar ziren infrastruktura, azpiegitura guztiak, eta Gipuzkoa osoan sakabanatuta zeuden infrastruktura guztiak orotara 360 milioi euroko kostea zeukaten. 160 milioi Europako banku publikoak jarrita, eta beste 100 milioi banketxe pribatuak jarrita.
Espalitz, errauskailu horrek probetxu energetiko bat ekartzen duelako, eta gogoratu beharko dizut, Gipuzkoak daukan menpekotasun energetikoa ehuneko 85%koa dela, espalitz horregatik, Europak ez luke inoiz bere banketxe publikotik horrelako gauzak finantziatuko, eta finantziatzen ditu. Eta azkenik, esango dizut, nik ez dudala bat egiten zabortegien proiektuarekin. Dugu, zabortegiak, baldin badago, arazo ingurumenarekin zerikusia daukan arazo larri bat Gipuzkoan da, gure lurraldeak daukan presio demografikoa eta presio urbanistikoa. Eta hortaz, hemen, berdin zait kantera zaharretan izan edo zelaietan izan. Zabortegi berriak irekitzea ez da bidezkoa. Ez da Gipuzkoak behar duen irtenbidea. Agian Nafarroan edo lautada handiak dituzten lurraldeetan posible izango da zabortegi berriak irekitzea, baino ez Gipuzkoan. Ez dizut berriro utziko mikrofona, ez baiazu azkar bueltatzen. Azkeneko zabor hondakinen ingurun, eta gero pasako gara beste azpiegituretara. Guk ere ez dugu inondik inora zabortegi kutsakorrik ireki nahi. Eta hain zuzen horregatik, haigia isten, lehendik dauden zabortegi kutsakorrak. Zarautzen urtetakoa itxi dugu. Eta San Marcos ere zuek itxiko zen. San Marcosen zukaina parte izan genduen guk isten. Zeren, bai... Bai, hori kontatuko jazu. Nahi dezunen itzen godu gorri buruz ere. Zu San Marcosko kide zinenan, ni San Marcosko kontuartzaile nintzen. Bai, bai, eta historia oso ondo ezagutzen dut nik ere. Baina, bueno, hori ez detuzte hemengo kontua denik, hori agian beste momentu baten itzegin dezakegu lasaiago. Zabortegi kutsakorrik ez dugu nahi, eta ez dugu irekiko. Baino, ez dezagunaztu, errausgailuak zabortegi kutsakor bat behar duela. Bizkaian, errausten da, eta zabortegi kutsakorrak daude. Eta ez dira itxi nahi urte bat eta bian hemen bezala, ez, gobernuak eta zuek, adostu dezue, zabortegiak luzatzea 2040 arte. Hortxe, Bizkaian, ondoan. Eskoriena. Ondoan. Eskoriena diazu. Zabortegi kutsakorrak. Baina zerrena. Zabortegi kutsakorrak. Zerrena. Denetik, gaur egun oraindik. Zaidazu zerrena. Ez, baina Artigaseko zabortegia iztea aurreikusia daukazue? Artigasa da residuos urbanos. Bai. Artigaseko zabortegia iztea aurreikusia daukazue? Ez, 2040 arte bizitza luzatu diozue. 2040, Artigasa izkaian dago, Hemen izugarrizko arazoa da, 6 hilabete behan dugu zabortegi bat iztea. Eta txina ditugu, eta txiko ditugu. Eta irekiko dugu inerten biltegi bat, kutsakorra ez dena, eta baldin eta herritarrak onartzen badute. Uste dut, kudeak eta oso txukuna dela. Ondo, guazen, bai, baina zure segundoko soluzia dira, Deniz. Ja, segundo bat, segundo bat, azkar. Beste kontu batzuk ere baditugu atal honetan, eta... Ba, bai, hori sartu nahi dut, sartu nahi dut, komunikazioak... Elitzei dake oso ondo irudituko, bloke hau ez bakendu ditxiko, politika egiteko moduari buruz ere hitz egin gabe. Nik uste dut, kontu honetan, nahastu egin duzula interesa espreski erakutsi duzu horretan, atezateko zabor bilketa sistema errauskailua kentzeko aukera horrekin lotu duzue. Eta kontua da, joaten baldin bazera galdetzera, eta zabor bilketa sistema horrekin, edo ondakinen bilketa sistema horrekin, atezateko alegia, 70.000 firma, 70.000 firma jaso dira Gipuzkoan horren aurka, manifestaldiak izan dira, konsultak egin behar izan dira, udaletxe horiek ez zuituztelako konsulta horiek antolatu nahi, Bergaran galdetu, Legazpin galdetu, Pasaian galdetu, zer gertatu den guzti horrekin, horrek erakusten du baita ere, batek boterea daukanean nola ekiten dion botereari, eta nola ekiten dion kudeaketari. Jendea eukitzea, egunero, esanez, birziklatu nahi duela, baina horretarako sistema garbiak, malguak, merkeak, fleksibleak nahi dituela, eta alkate horiek susanta voluntaz. Egin dute horrekin eta atezateko jarri dute, naiz eta jendeak birziklatzeko nahi auki, baina beste sistema batzuekin. Da horrek ere, erakusten du, zemateraino, hor ateratzen diren tik autoritario batzuk, nibentzat ez naizena bat ere isladatzen horrekin. Bukatzen, Juan. Ez dut, ez naiz itxutuko bilketa sistema batekin edo bestekin. Lehen esan dut, bilketa sistema eraginkor guztiak direla onargarriak. Baina ez dezagunaztu, hondakinen bilketa udalen eskuduntza edo kompetentzia dela. Eta udal bakoitzak erabakitzen duela, bere herrian zein den sistemarik egokiena. Nei,
160-tik gora bertziklatzea bermatzen duten sistema guztiak egokia iruditzen zaizkit. Eta kasu bat jarriko dizut oso bitxia dena. Tolosan, jarri da martxan sistema bat, eta hasi eta berehala 160 bertziklatzea permititu du, ez da atezatekoa, eta PSek kontra dago. Eta zergatik tematu zeat? PSek kontra dago. Zergatik tematu zeat? Ez du, baina herritarra... Pasaian, Bergaran... Zibukatzen. Deniz, zibukatzen. Ez naiz itxutuko inondik inora bilketa sistema batekin. Edo zein bilketa sistema onartuko dut, beti ere, Europa jarritako birtziklatze tasak bermatzen baditu. Ondo, goazen aurrera, komunikazioak, errepideak, minutu bat eta minutu bat. Bai? Bai. Joango gara errepideak, joango gara komunikazioa banan-bana. Bueno, zuretzez. Errepideak baino, garraio bide publikoari buruz guztu. Bueno, errepideak antolaketa. Egia da, bai. Legealdi honetan tarifa plano bat aprobatu dela errepideak beharraina erabiltzeko, baino garraio bide publikoek ez dutela tarifa plano bat. Hori da, adibidez, nik proposatu nahi dudan neurri konkretu bat. Alegia, momentu honetan, errepideak, behar, en fin, libreki erabiltzeko gehienez 27 € erabiltzen baldin badira edo ordaindu behar baldin badira Gipuzkoan, prezio berdin horregatik beharraina erabili ahal izatea garraio bide publikoak, izan autobusak, izan trenbide sarea. Eta trenbide sarearekin zerikusia daukan proiektu importante bat, Donostialdeko metroa alegia. Bere gure berraitonak egin zuten topoa eraldatu, estazio gehiago, frekuentzia handiagoak, unibertsitatea iritsi eta Renfe zerkaniaseko sarearekin bat eginez ehuneko Gipuzkoako biztanleen 180 iritsi daitekeen trenbide sare bat. Nik uste dut hori lortzen baldin badugu, bene benetan gaur egun Gipuzkoak dauzkan errepide sare horiek gehiegi lertu gabe ere lortuko dugula jendea garraiobide publikotera ekartzea. Ze datuak nahiko kezkagarriak dira. Momentu honetan bere kotxea, automobil pribatua 137%-ak erabiltzen du eta autobusa 110%-a, 109,9%-ak. Osea, autobusa ondo dago, baina Gipuzkoa metropoli handi bada eta metropoli handiek beti behar dute trenbide sare potente bat. Eta alde hortatik ni proposatzen dudana da trenbide sare hori sendotzeko diputazioak, foru aldundiak sartu beharko litzatekeela horri apostua, horren aldeko apostua eginez. Eta ikusten dudana da legealdi honetan EH Bildurengatik gobernatu diren udaletxeak zein Foru Aldundia ez dutela azpiegitura honen alde egin eta iruten zait aukera galdu bat izan dela. Bai, bide azpiegiturei buruz lehenik saldu dizkigute, erentziz jaso ditugu, izugarri kosta zaizkigun bide azpiegitura batzuk, eta orain ezin ditugu ordaindu. Izugarrizko zorra daukagu. Eta horrek suposatzen du, bidegi dagoen bezala dagoela, peajerik ez dugu adostu, eta aldiz, bat etorri gara, gure ekimena izan zen, baina nolabait gainentzeko babestu indezue, gutxienez bide azpiegiturak erabiltzen dituzten pertsonentzat tarifa plano bat, gehienezko bat, 25, 26, IPC-en arabera pixka eguneratzen dena. Planteatzen dezuna, antzeko zerbait egitea garraio publikoetarako, zentzuzko iruditzen zait, Denis, eta hitz egin dezakegu. Hitz egin dezakegu. Ba, planteatu genuenen batzar nagusietan aurkako botoa eman zenioten. Zaude, hitz egin dezakegu diot. Zuek ere gauza askoi ezezko botoa eman diozue. Segutze garaita, nola eta bar da bar. Baina kontua ez da hainbeste uste dut behintzat tarifa plan hori bai ez horrek ere badu eragina, baina hemen kontu larriagoak badaude. Esan dut, izugarrizko bide azpiegiturak egin direla eta bide azpiegitura horiek ordaintzeko dirurik ez dagoela. Eta gainera, itxura guztien arabera, okarrago dena, egin gabeko lanak ere ordaindu dira. Itxura denez. Zantzu argiak daude, egin gabeko lanak fakturatu eta ordaindu izanarena. Eta hori, kudeaketa publiko batean, ezinbestekoa den bezala, epaitegiari jakinarazi zaio, eta oraingoz, epaitegiak onartu egin ditu, bai hasierako salaketa, eta bai bigarren zabaltze edo haunditze bat, eta momentu honetan, itxuraz, epaitegiek froga argiak ikusi dituzte, 15 milioi inguruko ordainketa gutxienez zalantzakorrak egon daitezkeela. Eta aste honetan, beste 10 azaldu dira. Hori oso larria da. Eta uste dut, alik eta azkarren argitu behar dela. Ulertze ez dudana da, nolatan, PSE bezalako alderdi batek
hori argitzeari uko egin dion, batzar nagusietan proposatu dugunean ikerketa batzorde bat sortzea, PSek ezezko bozka eman du. Batzar nagusietan ondorio batzuk gehiengoz adostu direnean, PSek ez da bat etorri. Zer dauka PSek gauzak ikertzearen aurka? Bat, tarifa plan... Azkar xamar, hau, pasatzeko. Bai, garraio bide publikoak erabiltzeko tarifa planoaren inguruan batzar nagusietan proposamena egin genuenean aurkako botu eman zenioten. Horren inguruan, hausnarketa baldin badago Ezkerra Abertzalean eta aldaketarik baldin badago, ongi etorriak eta goazen hitz egitera. Baina guk proposamena konkretua egin dugu. Bi, bidegi kasua. Argi eta garbi esango dizut. Partidu Sozialistak nahi du interes handia dauka kontu honi buruz ikerketa egin dadila alik eta azkarren, eta egin dadila ondo, eta egin dadila serioski. Baino, gaur bertan, edo atzo, ez dakit, Larraitz Ugartek azaleratu zituen datu berriak, erakusten dute zenbateraino prezipitatua izan zen ikerketa batzordeura batzar nagusietan. Eta guk esan genuna izan zen, nolatan datu hauek ezagututa foru aldundiak itxoiten du azkeneko hilabetera, azkarra eta korrika eta presaka ikerketa batzorde bat egin eta hilabeteak beharko lituzken ikerketa bat hilabete bakar batean egin nahi izan jakinda datu guztiak ez daudela. Itxuraz, zuek erakusten ari zeraten bezala, atzo bertan datu berriak agertu direlako. Hau da, ikerketa batzorde bat eginda, itxi eginda, konklusio batuk atera dira eta horren datu berriak daude. Guk nahi duguna da datorren legealdian, ondo, serioski, sakonki, behar diren guztiak azaldu daitezela, etorri daitezela, konparetzitu dezatela, eta esan dezatela, zer egin, zer gertatu den, eta eman daitezela informazio guztiak. Baina egin duzue gauza bat oso ondo neurtuta. Eta atzo bertan, eta pentsatzen dut, eta agian afari bat jokatuko dizut, hemendik, maiatzaren 24ra, oraindik ere, aterako dituzuela datu berriak. Ziur naiz, datu berriak adaterako dituzuela. Akuentagotaz, hori oso ondo neurtuta dagoen kontua da, eta ez zait etikoa iruditzen. Baldin eta gauza arraroak egon badira, esan orain eta esan guztia. Eta salatu berreko guztia, eta izan zaitezte argi. Ze kontu honekin jokatzea, hauteskunde bezperan, ez dizut esango hor susmopean dauden gauzak bezain beste kezkatzen hautenik, ze susmopean dauden kontu horiek asko kezkatzen haute, baino ez zait gustatzen gure instituzio publikoek horrela erabiltzea informazioa. Ezkerreko kontrareplika pasa behar dugu. Bai, ez dizut hain errez afaririk irabazi nahi, bentajakin ez dut jokatu nahi eta ez dizut aposturik egingo. Hortaz ez dira datu berriak aterako. Ez dizut aposturik egingo. Baino, nola esango dezu ba, prezipitatua izan dela ikerketa batzorde hori sortzea, sortu zanetik batzar nagusiek desegitera bilabete besterik ez zeudenean, derrigorrez epe horretan zegoen egin beharra ikerketa batzorde hori, zeren herritarrak jakin behar du, alik eta azkarren jakin behar du, benetan zer gertatu den. Eta gu gauzak argitzen joan garen neurrian, zapla-zapla epaileari eman dizkiogu, ez dugu gure irakurketarik egin, eh? Aseran esan zuten bakarran batzuk, ba, hoi betiko keak dira, hor ez dago ezer, epailagri frogak eman dizkiogu, froga mordo bat eman dizkiogu, eta epailak oraingoz frogak aintzat hartu ditu, eta onartu egin ditu froga bezala. Horrek ez du baldintzatzen, zein izango den, gero bere erabakia, eh? Baina zantzu argiak daudela eta zantzu sendoak direla ere, bai. Eta noski, diru publikoaz ari bagara, hori ikertu behar da, herritar guztiek dute eskubidea zertan eta nola erabilidan bere dirua jakiteko. Ondo, pasa daitezen. Galderan txanda bat, azpiegituratan. Pasaiko porto oso sozialisten kutsura izan da. Errenderikoak atezenak eta gero Pasaiko agintari izan zena, Miguel Buenek, asko bultzatu zuen, alderdi ere bai. Zeitzen duzu, Gipuzkoako azpiegituratan, Gipuzkoako aldundiak bultzatu behar duela Pasaiko portua, edo uste duzue oraingoz gelditu behar dela, estanbai utzi behar da, betirako geldu behar da, edo aldean azkarren jarri behar martxan. Bai, Partidu Sozialistak egin izan ditu, plazaratu ditu hainbat egitasmo, hainbat irtenbide, Pasaiko portuari irtenbide bate bateko. Ze kontutan hartu behar da, Pasaiko portua izan dela eta dela gaur egun Gipuzkoak daukan enpresarik handiena.
gure barne produktu gordinaren 1% ordezkatzen du, 2500 pertsona lan egiten dute bertan, eta gure enpresa eta gure industria esportatzen dituen produktuak kanpora ateratzeko bide egokia izan da beti. Zer gertatzen da? Pasaiako portua gainberan dagoela, hainbat eta hainbat urtetan, eta ez bakarrik hori, Pasaia aldeko, Pasaia bera, baina baita Lezo, baita Errenteria, baita Herrera bera ere Donostiako auzoa, gainberan daude, eta hori bizi berritze bat behar du horrek. Eta horregatik jarri genuen mai gainean proiektu bat, kanpoko portua. Kanpoko portua badirudi ez daukala momentu honetan, ez posibilitate finantzierorik, ez sozio, ez instituziorik, Baina uste duzu justifikazio badula, gauza da zailtasun finantzierok egitza, baina uste duzu... Irtenbide bat zan, eta horri ezetz egin zaio, ezezkoa eman zaio, por cierto. Esaten duzun bezala, Partidu Sozialistak proposamen konkretuak egin ditu. Beste batzuk, eta hor Ezker Abertzaleari egiten diote pixkat salaketa hori, jarri diren, mailaren gainean jarri diren alternatiba guztiei ezetz esan diet, guztiei. Eta horrein badago beste alternatiba bat, ez dana kanpoko portua, eta da Plataforma Logistika Lezo Gantxurizketa, dala portu lehor bat, eta da bai batez ere Herrerako partzelan egiten diren logistikazko eta almazenamentuko hainbat ariketa bertara eraman alizatea hori liberatu eta herriak berreskuratu dezan. Foru Aldundiak egin duena da, bertan zituen lurre, Lezo Gantxurizketan zituen lurre eremuak berkalifikatu eta nekazaritzako edo uso ruraleko lurrak bihurtu. Eta hori zan, momentu honetan, portuak euki dezaken ez dakit irtenbide bat. Zaskenean, hemen galdera da, egongo alda, Ezker Abertzalearen zat, proiekturen bat, Pasaiako portuari bideragarritasuna emango dionikan. Egongo alda. Ze kontua da, azkenean, inork erabaki behar baldin badu, bertan bera utzi behar dugula, alik eta azkarren esan behar dela hori, eh? Osa, ez baldin badago egitasmorik, ez baldin badago etorkizunereko proiekturik Pasaiako portuaren zat, eta jakina da, Pasaiako portuak dauzkan arazoak, bokana estua da, gaur egun itxasoan dabiltzan bukeak oso handiak dira bokana hortik sartzeko, eta horrek baditu baldintzapen batzuk. Bueno, demagun, kanpoko portua ez dala egiten. Beste alternatiba hau, Lezo Gantxurizketako portu lehor hori baliatuko duena Herrerako espazioak liberatu eta Irunen dauden espazio ferroviario hori ere liberatu eta konexio ferroportuario bat egitea, horretara prez dago Ezker Abertzalea edo dana da ez. Hemen arazoa da hori, hemen ezezko plataformatan iota zaudetela aspalditik eta ezerrezek ez duela aurrera egiten. Galdera zuretzat orain. Gipuzkoako Diputazioa eta EH Bildu bera abiadura handiko trenaren aurkakoa da, baina gaur da errealitate bat lan batzuk egin daudela. Eta lan horietako asko Gipuzkoan daudela, batzuk egerian, da ez dut lurrazpian. Zein da zurekin batera jardungo duen gobernu berriaren irizpidea horri buruz? Gelditu, moratoria bat eskatu eta gero ikusi zein bar den horrekin, eta horrekin batera lotuta, garraioa biden aldetik lotuta, Donostia eta Bilbo arteko tren komunikazio oso txarra da. Badu alternatibarik ez balin bada atxet, ez balin bada baduka alternatibarik EH Bildu Gipuzkoarako? Bai. Hainaiz, kaso enten tren garraio, ne? Bai, bai. Ezaguna da gure jarrera abiadura handiko trenaren aurka. Betidanik ala izan da, uste dugu obra hori etzela inoiz hasi behar, etzela inoiz egin behar, izugarrizko diru xahuketa izan dela, eta alata guztiz, batzuk enpeinatu ziren, hasi egin zuten, diru asko sartu dute, eta gaur da eguna, zalantzak gero eta gehiago direna. Frantzian esan dute ez dutela oraingoz egingo, hemen tramo bat egon daiteke inora loturik ez duena, ez dauka zentzurik hainbeste diru hortan erabiltzea. Eta gu beti esan dugu hori. Baina orain ez gerak gu bakarrik. Lehengo igandean, El Paisen, irakurri bazen utan, ez dakit, gomendatzeko modukoa da, El Paisen agertzen zen oso informazio txukuna, eta gutxi gora ere esatezun, seguir licitando a día de hoy nuevos tramos del tren de alta velocidad, es un fraude. El Paisek, ez guk, eh? Eta gauzak dauden bezala egonda ere, egia da, diru asko alperri gastatu dela. Horre justifikatzen du, oraindik gehiago alferrik gastatzen jutea?
Gure ustez ez. Orduz, aldiz, bai. Dirutza hori, erabili daiteke bertako trenbideak hobetzeko. Beraz, proposamena litzateke daunean gelditu eta gitxo, eta utzi. Areagotu baino gehiago utzi bere hortan, leku batzutan izugarrizko bidegorriak izango genituzke, gutxienez, eta utzi bere hortan, eta erabili dezagun diru hori bertako eta herrien arteko trenbideak hobetzen. Beste puntu bat biontzako, eta gero pasako gero hurrengora da. Garraio bide eta lurralde antolaketan Arrasatekok Donostia etortzen dira lanitea eta Donostiako Arrasatera. Lurralde antolaketaren inguruan, justu zu beste ekonomia eredu batek, beste garraio bide eredu batek eragotzi dezakela Gipuzkoa erdia joatea leku batea eta beste erdia joatea beste leku batea. Bueno, hori hiri handitan gertatzen den gauza da. Uste duzu hor badagoela diputazioaren partetik eredu bat lantzeko orduan ebitatzea Arrasate erdia joatea Donostia, Donostia erdia Arrasatea, Eibarreko joaten dira, ez da ginoa. Ulertzen jazun, zelotera, ekonomia eredu bat, askotan, segundat, fiskatu ulertzeko zesan edudan, ekonomia eredu bat albideratuko duena jendea ez oso urruti joatea lanea. Urrutiko kurrutia eta urrutiko kurrutia. Baizik, eta itea, bueno, ekonomia eredu batzuk mikroekonomiago bat. Egia da, gaur egun iririk jasangarrienak dira haiek nun jendea bizi da lan egiten duen lekuan, ezta? Baina hori esan da, Gipuzkoa ez da handia. Nik esaten dut, aldun nagusi izatera baino, nahiko lukela Gipuzkoako alkate izatea, ikusten dudalako Gipuzkoa hiri bezala kudeatu daitekela. Metropoli handi badalako, 7.000-7.000 pertsonako metropoli bat, ez? Eta mugaz bestaldeko Baiona eta Iparraldea hartuta, ba, metropoli ere handiagoa, edo lupa pixkate altxatuta, metropolia handiagoa izango litzateke, ez? Eta hor badaude konexioak. Zorionez, Gipuzkoak daukan morfologia Bizkaiarekin alderatuta edo Arabarekin batez ere alderatuta oso diferentea da eta oso puntu, erakargarritasun puntu desberdinak dauzka. Badago jende asko Arrasaten lan eta Arrasaten bizidana, eta Donostian lan eta Donostian bizidana. Eta nahizta zuke diozuna egia dan, eta horrek behartzen gaitu baita ere gure trenbidesarea, kasu honetan trenbidesarea litzateke izango, baina autobusarea, hobetzera legealdi honetan zehozer eginda, baina kasu batzuetan atzeruntz, behintzat autobusen kalitateari dagokionean. Hori esan da, esango nizuke, nik hortan ez dudala hainbesteko arazorik ikusten. Iruditzen zait Gipuzkoa txikia dela, konpaktua dela, konpaktuagoa izan beharko luke, garraio bide publikoa gehiago sustatu behar dugula, baino importantea dela baita ere eta aberatsa dela lurralde honentzat eukitzea zentro bat baino gehiago. Alegia ez da bakarrik dana Donostialdea eta Oarsoaldearen artean gertatu, baizik eta bueno, ba beste zentro batzuk Goierri ere hor dago, Arrasateko eta Debako zentro guzti horiek ere hor daude. Bueno, nik uste dut hori horrek ere aberastu egiten gaitula. Bai, ekonomi planifikatu batean bizi bagina, eta ekonomi guztia planifikatzeko ahalmena bagenu, zuk diozuna onuragarria izan liteke, baina hortiko sourruti gaude. Bizi gara, Denisek esan duen bezala, 7.000 pertsona, 2.000 metro karratuko inguru batean, Gipuzkoa nahiko herrialde orekatua da, ez dauka hiriburu oso jendetsu bat, eskualde buruak ondo orekatuta daude, jende asko bizi da, bakutza bere jarduera dut, eta hor, olako gure errealitate horretan, ekonomi planifikatu puru bat martxan jartzea oso zaila ikusten dut. Baina, bai egin daitezke eta egin dira aurrera pausoak. Komentatu du, garraio publikoan, autobus publikoan, hobekuntza asko egin dira. Atzera pausoak ere, bai. Denisek fijazioa dauka, atzera pausoetan fijatzen da. Seguraski, garraio publikoan, behatzi aurrera pausoa egingo zien, eta bat atzeraka, eta kustu atzera egin da nortan fijatzen zaigo. Oposizioan dago. Oposizioan dago, eta ala egin behar du, noski, ala egin behar du. Bai, bai. Baina, uste dut, oso argi dagoela, aurrera pausoa undiak eman direla. Bai, garraio publikoan, eta beste gauza bat, kontzientzian importantea dana, ibilgailuak partekatzea. Bakoitza, bere ibilgailuan desplazatu beharren leku batetik bestera, hoi legealdi honetan asko ugaldu da, eta aritzetan daude aparkalekuak, kotxeak partekatu alizateko, eta praktika hori egiten da, eta gero eta gehiago egiten da. Urrats txikia dira, baina horiek dira gure neurriko urratsak, eta poliki-poliki egoera hobetzen lagunduko digutenak. Urrengo, euskara eta kultura, okarraz balen bau, bosgarrena da. Euskara kultura eta xeberri tokatu zaio orain txanda. Bai, atal honetan, konstatazio batetik abiatuko naiz, euskara da gure berezko hizkuntza naturala,
eta gainera Gipuzkoan nahiko ondo kokatua gaude. Nahiko diot, ezagutzaren aldetik, euskararen ezagutzaren aldetik, Gipuzkoa da, zalantzarik gabe, ezagutza handiena duen herrialdea, ondo ezagutzen dutenak euskara 153 dira, eta beste 123 erdizka edo gutxiora ulertzen dutenak. Bataz beste, esan dezakegu Gipuzkoaren bi herenak, 166 inguru, euskaraz ulertzeko eta hitz egiteko gai direla, bada zerbait. Baina, gai izate horrek ez du bermatzen gero erabilpena. Eta erabilpena oso bakoa da. Erdia, 133. Beraz, ezagutzan ondo balin bagaude ere, erabilpenean badugu arazo serio bat. Eta hor, hori landu beharra dukagu, orain arte landu duguna baino gehiago. Guk etxetik, eta uste dut, lanketa hori etxetik hasi behar duela, bakoitza bere etxean, bere familian, bere lagunekin hortik hasi behar duela, baina gero, lantokietan lana euskaraz egitea oso garrantzitsua da, administrazioak bere lana euskaraz egitea garrantzitsua da, laguntzak ematea eta aukerak ematea nahi duenak euskaraz zuzendu dadin hori ere bai, eta hor aurrera pausoak eman dira. Beira, Gipuzkoako Foru Aldundian legealdi honetan prentsaurreko guztiak euskara hutsean egiten hasi gara. Hortarako noski borondatea eta baliabideak behar dira. Borondatea badago eta baliabideak jarri dira. Interpretaritza edo itzulpen simultaneo moduko bat, eta kazetarien aldetik hasera hartan zenbait protesta txiki izan bazien ere, gerora oso naturalki onartu da eta gaur egun ez du inolako problemarik ematen. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren komunikazio osoa euskaraz da. Bada urras bat, eta gainera horrek ez du kontrako reakzio hori sortu. Deno daukagu oso presente, asteburuan nolako kontrako reakzioak izan diren beste leku batean. Euskal Herritik kanpo, baina ulertuko duzu edo ez dakizuteko goratu behar daukagunik, Garitanoren kasua, ba nola euskeraz hitz egiten enpeinatu zalako, ba nolako reakzioak izan diren. Gipuzkoa nolako reakziorik ez da izan. Guk uste dugu Garitano gehiago behar diela. Bai Martin bezalakoak eta bai Gaizka bezalakoak. Biak, eh? Baina, bueno, hori ja... Kultura? Gure kontua da. Kultura? Kulturara pasa horretik, euskeran beste aipamen txiki bat ere bai. Etorkizuneako jartzen dugun erronkarik nagusienetako bada, euskera ikastea doakoa izan behar duela Gipuzkoan. Hemen oso egoera xelebre ematen da. Frantzian, frantzesa ikastea erabadoakoa da. Espainian, espainola ikasi nahi duenak ez du ezer ordaindu beharrik. Eta Euskal Herrian, euskara ikasi nahi duenak gaur egun oraindik ordaindu beharra dauka. Eta zergatik, ba, benetan ahalmena edo kompetentzia duten administrazioek, kasu honetan Eusko Jaurlaritza edo Nafar gobernuak, ez dutelako hor beharraine inbertitzen. Ba, beraiek ez baduten gu egiteko pres gaude. Guk esaten dugu, beste batzuk egin beharko luketela, baina beraiek ez badute egiten guk euskara ikastea doakoa izatea bermatuko dugula Gipuzkoan. Kultura. Kultura, bai. Kulturaren esparruan behar bada erronkarik haundiena asko egon daitezke, baina laburtzea behartuta Donostia 2016 dela esango nuke. Atzo bertan, jakin dugu, Europak sari bat ematea proposatzen duela Donostia 2016-ri, eta ez sari ematea bakarri baizik, egindako lan ona aitortu eta baloratu zer hobeturik dagoela ere esan du. Eta €1,500,000. Eta €1,500,000 ustez eta okerrik ezean jasoko dira ba, irailean uste dut, oker ezpanago. Bada zerbait, bultzatu beharreko proiektua da, zeren oso aukera egokia da Donostia nolakoa den erakusteko, Gipuzkoa nolakoa den erakusteko, Euskal Herri osoa nolakoa den erakusteko, eta gure izaera eta batez ere gaur egun, urrengo puntuari buruz, baketze eta konponbideari buruz ematen ari garen urratsekin zer egin daiteken erakusteko ere mundu osoari. Aukera aparta dela iruditzen zait, eta denon artean landu eta baloratu beharrekoa. Euskarako alta kultura, kultura ez da euskara. Kultura eta euskara, euskara eta kultura. Euskararen inguruan, Koldo Mitxelenaren hitz batzuk ekarriko nituzke, esaten zuenean,
euskera ahulegia zela arma moduan erabiltzeko. Zorionez, Koldo Mitxelenak esaldi hura esan zuen eskerostik, hamarkadazko pasa dira, eta euskera ez da inundik ere hizkuntz ahul bat, egia da minorizatua dela, egia da oraindik ere bere inguruan 11 arazo edo influentzia eduki ditzakela, eta ez dela hizkuntza sendo bat, baldin eta ba, diglosi egoera honetan gaudela aintzat hartzen baldin badugu, ezta. Hori esan da, nik uste dut, askotan, beste hainbat kasutan gertatzen den bezala, azeleradorea sartu nahi izanak ez diola bat ere honik egin euskerari. Nik naturaltasunez hitz egiten dut, nire ama hizkuntza da, baino atentzioa deitzen dit erabat, ikustea nola zuk aipatu dituzun datuak kontutan hartuta, alegia jakitunak askoz ere gehiago direla hiztunak baino, nun eta etxean gaudenean, alegia gure espazio pribatuetan orduan egiten duen bera euskararen erabilerak. Hori, azkeneko inkesta soziolinguistiko guztiek esaten dute, etxean gaudenean orduan egiten dugula, alegia gure espazio pribatuan egiten dugula erderara. Horrek, pentsatzera eraman beharko liguke zer nolako politikak egiten ditugun, eta zenbateraino behartzeak edo azeleradorea sartzeak laguntzen duen edo ez duen laguntzen. Eta bigarren hausnarketa bat euskararen inguruan, nik nahiko nuke nagusitzea euskararen inguruan askoz ere diskurso baikorrago bat. Nun eta onartzen den azkeneko hamarkadetan eman diren aurrera pausuak. Zenik ikusten dudana da, badaudela zenbaitzuk ezker abertzaleak beraien artean, inoiz ez dutela onartu eman diren aurrera pausuak, eta jendeak egin duen esfortzua baitere euskara ikasteko jakinda zein izan den gure egoera soziolinguistikoa eta egon izan diren arazoak eta oztopoak. Kulturari buruz hitz egin behar baldin badugu, nik uste dut kultura oso zentzu zabalean ulertu behar dugula. Kultura legia ez dela bakarrik artea egitea, ez dela bakarrik musika egitea, ez dela bakarrik antzerkia egitea, baizik eta kultura baita ere demokrazia sakontzea. Eta kultura da baita ere memoria, eta kultura da baita ere elkarbizitza ereitea, ez? Talde hortatik, nik uste dut kultura parte hartzailego bat behar dugula, baina ez Bilduk egiten duen bezala. Bere inguruan dauden kolektiboak bakar-bakarrik mugituta. Baizik eta bene-benetan kultura parte hartzaile bat sustatzea. Eta zure mugetatik haratago dauden guzti horiekin ere hitz egin ahal izatea. Eta nik uste dut hortan ere aukera paregabea galdu duela Bilduk gobernuan egondan honetan, ez duelako lortu bere unibersotik atera. Nik ikusi dut kulturaren esparruan Bildu Foru Aldundian eta baita udeletxean ere batez ere Donostiako udeletxea ezagutu dut bere unibersoan barneratuta eta sartuta. Iruditzen zait gaur egun benetazko prozesu parte hartzaileak martxan jartzeko sare sozialak oso aproposak izan daitezke. Iruditzen zait kultura kudeatzeko modu parte hartzaile bat izan daitekeela iritzi profesionala eta kualifikatuta duten adituak, agenteak kontseiluetan biltzea gure politika kulturala zehatzeko. Eta 2016 aipatu da. 2016 barkatuko jazu, baina izan da desastre hutsa. Izan da desastre hutsa. Ez duzue ezer egin besteak beste, guk erainduta utzi genuen proiektua irabazi zuen proiektua alegia, ekipo osoa bertan behera gelditu dira. Ez da inor gelditzen bere garaian proiektua redaktatu eta imaginatu zuen hoien artean inor ez da gelditzen. Bi, bere garaian esan genuen, eta hori izan zen Europar batasunari gehien gustatu zitzaiona, izan zen elkarbizitzarako kultura. Hori albo batera gelditu da. Ez dago pistarik, ez da ezer gelditu hortaz. Nik ikusten dut, eukidu zuela oso begirada introspektiboa, barrura begira. Eta nik uste dut, zeo zer faltia baldin bazaio Gipuzkoari dela, kanpora begira, begirada irekia, begirada modernoa, begirada kosmopolita, eta adibide bat jarriko dizuet. Eta horrekin bukatzen dut. Gertatu zitzaidan duela hilabete batzuk, egon itzela unibertsitatean, master bateko klase bat ematen, gonbidatu gintuzten, zenbait politikari. Joseba Permatx, Markel Olano, eta ni neu.
Eta arajunitzan independentismoari buruz hitz egitera, ni ez naiz independentista, baino euskal gizarteari buruz eta euskal eredua proiektuari egitasmoari buruz hitz egitera. Eta bukatu zanean, ikasle batek galdetu zigun euskera zan, galdetu zigun baino ez neri, galdetu zion Joseba Permatxi eta Markel Olanori zuzenduta galdera beraiei eta ez neri, ea zergatik iruditzen zitzaien ekitaldi kultural euskeraz egiten diren, jorratzen diren ekitaldi kulturaletan beti pertsona berdinak biltzen direla. Eta ez dela lortzen jende anitza aurkitzea, eta ez dela lortzen, eta gero, bata besteari begiratzen ari ziren, eta nik hartu nuen hitza, badakit ez dala neri zuzendua galdera, baina galdera horretan dago gakoa. Zergatik ezin dizut nik horri erantzun. Neri gertatzen zait askotan, ekitaldi kultural euskaldunak daudenean beti gai berdina jorratzen direla. Eta azkenean bukatzen dut aspertuta. Osea, nik presoen inguruan ez daukat arazorik, eta jo naiteke eta entzun dezaket bertsolaritza saio bat presoen inguruan. Bi baita ere, hirugarrenean, laugarrenean, bosgarrenean, gairik ez danean aldatzen, aspertu egiten naiz. Aspertu egiten naiz, ja ez da bakarrik sensibilitate kontua, hortaz ere hitz egin genezake. Azke aspertu, aspergarri egiten zait. Eta iruditzen zait, euskararen inguruan egiten diren eduki kulturalak ere anitzagoak, modernoagoak, irekiagoak. Deniz, 6 minutu. 6, boste, 6. 6 izan euskara kultura. Bai, euskara eta kultura. Euskararen inguruan, Denizek dio, egindako politikak ez direla nahikoak izan. Eta evidentea da, emaitzak erakusten dute, ez dira nahikoak izan, oraindik ezagutza Gipuzkoan handiena izanik 166% dagolako, beste herrialdetan askoz gutxiago, eta erabilera 133%-an bakarri dagolako. Beraz, garbi dago, konstatazio bada, egindakoa ez dela nahikoa izan. Baina, kontuan izan behar dugu, kontestua zein den ere. Gaztelera, ingelera eta frantsesa hiru hizkuntza oso indartsu dira. Eta euskarak hiru hoiekin borrokatu behar du eguneroko esparrua. Bai etxean, bai lanean, bai kalean. Eta zu ari zarenean egunero borrokan edo elkarbizitzen, nahi dezun bezala deitu, zu baino askoz indartsuago, askoz podere gehiago duen norbaitekin, zaila da arekin elkarbizitza parekatua egitea. Beraz, nola edo ala, alegin gehiago egin beharra daukagu, gure inguruko beste hizkuntzak oso indartsuak direlako. Eta alegin gehiago hortan kokatzen dut, gaur egun beste arrazoi askoren artean, ez bakarra, baina euskararen erabilera haundiago ez izatearen arrazoietako bat bada, ez dakitenek, euskara ez dakitenek, nolabait, ez dutela aukerarik ematen euskaraz hitz egiteko, baldintzatzen dutela komunikazioa. Beraz, zenbait eta jende gehiago jakin euskeraz, orduan da errezago izango da erabilera ere. Baina badakit, hori bakarrik ez dela nahikoa, eh? Hori bakarrik ez dela nahikoa. Zezu galdera bat egiten, zuk esan duzu, azkeneko aldi hauetan publikoki proposatzu zuela Gipuzkoa solidario bat, eta tartean euskaldunago ere sartu zu, ez? Uste duzu diputazioak, diputazioen esku badaula Gipuzkoaren kasoan bere egoera soziolinguistikoaren gatik, euskalduntzean urratsa handi bat ematea, euskalduntzean euskal normalizazioan urratsa handi bat ematea eredu bihurtu lezakena Gipuzkoaren jarduna. Ez dakit. Euskal Herria euskaldunago horren bila Gipuzkoak erresago daukala soziologiko guztiokei erresago daukala, baino gero ere posible dela legislatura bizalitekela zuen ustez beste euskararen legislaturare. Ez dakit urratsa handiago bat eman behar den edo urrats txiki asko eman behar diren. Baina urratsak eman behar diela ziur nago. Eta urratsoitako bat izango da, lehen aipatu dudana, euskara ikasteko doakotasuna eskaintzea. Beste bat izan daiteke euskarak prestigioan irabaztea. Izan liteke beste askoren artean, ba, gaizka garitano bezalako milaka baleude Gipuzkoan, segur asko, bastante errezago izango litzateke. Eta urrats asko eman beharko dira, bat bestea asko eman beharko dira. Baina zeregina badago soziologikoki, zuk diozun bezala, ezaugarri euskaldunenak Gipuzkoak ditu eta inun bide berriak urratzekotan hemen urratu behar ditugu. Euskarari dagokionean. Azkar xamar, ze gero kulturari. Biak, gero zeigarren pasa berdu eta gero jendearen galderetaren. Bai, kulturari dagokionean, bueno, Denizek esan digu beste behin 2016 desastre hutsa izan dela, ez duen besterik espero, ikusita bere garaian, proiektu horretan,
hasieratik egon zinela eta orain proiektu hortatik kanpo zaudela, zure valorazioa hori izatea logikoa iruditzen zait. Baina ez dut uste konpartitua denik, ez donostiar gehienengatik, ez gipuzkoar gehienengatik, eta ez da europar gehienengatik. Zeren, kanpora begira jarri garenean, Europa joan garenean, Europak lan hori baloratu egin du, eta oso ondo baloratu du. Hainbeste baloratu du, gaur gogoratzen nintzen, euskal esaldi zahar bat, kanpoan uso, etxean otso. Europa joan eta proiektua oso ondo baloratu izan da, eta etxean batzuk behintzat inondik inora ez dute onartzen. Ezke ez da egia hori. Behar bada izango da. Ezke ez da egia hori. Ez. Europa ondo baloratu duen. Bukatzen horretxe, horretxe. Ez bai, saitu bukatzen dut gaina, saitu bukatzen dut. Eta beste gauza batek sentitzen dut, baina, bueno, bakoitzak bere zaletasuna, gustoak dauzka, baina ni bertsolaritzarekin ez naiz sekula aspertu. Bizitu egiten dut, eta oso ondo pasatzen dut. Beste gauza askokin bezala. Aspertzen balin bazara, ba behar bada izango da, edo bertsolaritza ez dela zugana beharraina iristen, edo zuetzarela bertsolaritzara beharraina iristen. Ez dakit, baina pena ematen dit, beste edozein adierazpen kultural bezala, horrekin aspertu izatea. Ez diazu ulertu edo ez diazu ulertu nahi. Ez diazu ulertu edo ez diazu ulertu nahi. Ez dut esan bertsolaritza gustoko ez dudanik. Esan dut, bertsolaritzan behin eta berriro gai berdina jorratzen direnean, aspertu egiten ez dela gai horretaz. Bakar bakarrik. Bertsolaritzaz ez. Ez hartu, ez dakit gainontzekoak ondo ulertu didaten, baina hori esan dut. Eta ez dut besterik esan. Oso erreakzio normala izaten da Ezker Abertzalean horrelako biktimismo jarrera hori hartu, eta segituan erasotzen egungo bagina bezala egua azaldu. Eta ez da hori, ez da hori. Bat, bi, saria emango diotela Donostia Maseri. Ez dakit badakizun, Xabier Olano, baina sari hori ematen zaio Europako kulturar hiriburu izan diren hiri guztiak. Guztiei ematen zaie, sistematikoa da, oso gaizki egin behar da milioi erdi euro horiek ez lortzeko. Denei ematen zaie, eta hirugarrenik, azkeneko informea, eta ez ditut aipatuko aurrekoak, azkeneko informeak nahiko jipoi potentea ematen dio antolakuntzari, eta ematen dio 2016ko ofizinari. Oraindikan ez daudelako zehaztuta hainbat programa, eta patrozinioak ez direlako lortu. Batez ere, bi kontu horiek azaleratzen ditu. Eta, en fin, zuk uste baldin baduzu ona etorri naizela ni txalotzera, egin duzuen guztia, eta ez dakit zertan azpimarratzen dudan bakarrik gaizki eginak, ez dakit badakigun zertaz doan, en fin, ez tabaida bat, baina nik obligazio hori daukat, ez aleratu behar ditut, ondo ez dihoazen gauzak, eta azkenik. Nik uste dut, eta ez dakit ondo ulertu da, nala ez dan ulertu, baina nik uste dut, kultura, mundua asko azeleratzen ari da, asko aldatzen ari da, baina kultura arloan badago fenomeno bat bere biziko garrantzia daukan, eta da mundu digitala. Gaur egun kultura egiteko interneten bidez ekoiztu egin daiteke, edatu daiteke, eta kontsumitu daiteke. Horrek asko aldatzen ditu kulturako pautak. Bai konsumoarena, bai edapenarena, eta bai ekoizpenarena. Eta eruditzen zait askotan, kontu horiek ez direla behar bezala ondo ulertzen, eta ez direla baliabideak jartzen esparru horretan, mundu digitalean, eta beharraina. Eta uste dut Tabakalera izan beharko litzatekeela mundu horretan aintzindari. Hemen ez da Tabakalera aipatu, baina nik aipatu nahiko nuke, iruditzen zaidalako eta zuek zementu asko aipatzen duzue, eta azpiegitura handiak eta erraldoiak, badakizu zer gertatu den Xabier Olano Tabakalerarekin? Lau urte hauetan mugitudan gauza bakarra izan da zementua. Zementua da mugitudan gauza bakarra eta ladriluak. Proiektuak ez du aurrera egin. Proiektuak ez dauka sakontasunik. Proiektuak ez dauka norabiderik. Proiektuak ez dauka nortasunik. Ez dago, ez da ikusten. Tabakalera oso proiektu erraldoia da, diru asko behar izango duena, eta iruditzen zait momentua badala azaleratzeko zein izan daiteken horren nortasuna. Zenik ez diot ikusi Martin Garitan hori, ez da kultur zailburuari esatean indoan, foru diputatuari, ezer identifikatiboa Tabakalerari buruz, eta bere biziko proiektua da, oso garrantzitsua. Gozen, azkeneko puntua, ezke dauzka tanto latzaileak izan ez bukatu behar duela. Bai, eta gero jendearen galdera egin behar dielako. Gero erako, galdera baleude, ez baleude. Zigarren puntua eta azkena, bakea eta normalizazio politikoa bakit gaizakona dela, Deniz Itxasori tokentzaio astea, zaiaz gaitezen, laburral balimadak, ero jendeari eta entzulei emateko ere galderak ituko aukera. Bueno,
Zein da diputazioaren papera zure ustez? Ez naiz gehiegi luzatuko. Nik uste dut hemen herri hontan eta nik uste dut Euskal Herri osoari buruz hitz egin dezakegula naiz eta Gipuzkoako hauteskunde buruz ari geran, erronka bizi elkar bizitza dela, ez? Behin eta berriro. Eta elkar bizitzarako ingrediente asko falta dira, ez? Nik uste dut agintari batek minimo bat bete behar duela, ez? Ta besteak beste minimo hori izan beharko luke, gutxieneko hori izan beharko luke, giza eskubideen urraketaren aurrean halako jarrera integral eta koherente bat edukitzea. Ni bere garaian egon izan Pasaian gogoan daukat torturaren aurkako manifestaldi batean, nik ez dakit Xabier Olano inoiz egon izan dan eta kerahildako biktima baten omenaldian, ez dakit. Egon baldin bada, nahiko nuke jakin noiz, eta espaldi badegon jakin nahiko nuke zergatik oraindik ere garaiz dago eta. Iruditzen zait memoria importantea dela, iruditzen zait jarrera integral eta koherente hori eukitzeak eskatzen duela etak egindako guztia salatzea, galek eginduen guztia salatzea, noski presoen inguruan egon daitezken eztabaidak ere jorratzea, merezi duela tortura salaketak daudenean sakonki aztertzea, baina horrek behar du egundoko jarrera integrala. Eta nik horrelako gauzak planteatu izan dudanean, beti aurkitu izan dut ezkerra bertzale bat, zeinek esaten duen, ea benetan, oza, etaren inguruan eskatzen zaienean, halako jarrera argi bat, eta nik ni ez naiz batzar nagusietan egon, baina bai egon naiz udaletxean eta udalbatzetan, eta 11 aukera galdu ditu Donostiako alkateak adibidez, etaren inguruan Donostian gertatu den hainbat sarraski kondenatzeko. Eta ez du egiten. Eta iruditzen zait agian aintzineko debate bat izan daitekeela, baina ez, bene-benetan ez. Galdera baldin bada normalizazioa, bakegintza eta bar, nik uste dut hemen dagoen erronkarik nagusiena dela elkarbizitza. Eta elkarbizitzak eskatzen du, ba, kartzeletatik ateratzen direnean presoak eta biktimak adibidez elkartzen direnean horren inguruan egiten diren lanak. Oso aurrera pausu interesgarriak iruditzen zait gertatzen ari direla. Eta esango dut, nahiz eta ez zaidan gustatzen hemen ez dagoelako bere burua defendatzeko, alde hortatik Rajoyren gobernuak ez duela behar bezalako aurrera pausuak eman. Ez dituela behar bezalako aurrera pausuak eman bere erritmoan. Xabier? Bai, guk nahi baino askoz motelago doa bake eta konponbiderako prozesua. Gogoratu dezagun, hiru urte eta piko, hiru urte terdi pasa direla ja, hemen bertan, goien, Aieten, egin zen bake konferentzia hartatik, oso mugarri garrantzitsua izan zena, zeren handik etorri ziren gero herri hontan aurrera pauso handiak suposatu dituzten ekimen batzuk, baina urdutik ona oso gutxi mugitu dira gauzak, hiru urte terdi hauetan. Guk, Ezker Abertzaleak bilduk, urrats garrantzitsuak eman ditu, gure ustez behintzat, baina bakarrak izan gara mugitzen. Beste inor ez da asko mugitu hiru urte terdi hauetan. Eta orduan, inpas horretan, ezin dugu jarraitu, eta lehengo igandean bertan, beste proposamen bat jarri dugu mahai gainean, proposamen bat, gainera, egungo legedian, aplikatu daitekeena. Eta proposamenak jasotzen ditu, ba, Denisek dion puntuetako batzuk, ez noski denak, baina bai biktimekiko sentiberatasuna eta hurbiltasuna. Biktima guztiekiko, giza eskubideen urraketak jasan dituzten biktima guztiekiko, eta beraiei aitortza eta erreparazioa. Ni egon naiz bai alde bateko zein besteko urraketak izan dituzten pertsonekin. Eta saiatu naiz barru-barrutik nire sensibilidade hori adierazten, nire gertutasuna adierazten, eta aurrera begira, etorkizunea begira, edozer behar denerako nire laguntza eskaintzen. Beraz, bakoitza nahi ditu irakurketak egingo ditu, baina urratsetako bat eta garrantzitsua da biktima guztiekiko sentiberatasuna, hurbiltasuna, aitortza eta erreparazioa. Bigarren, espetxe politika ezin duela jarraitu. Esaten dugunean, giza eskubideen urraketak eman direla, batzuk asko gehiegi iraganean emanak dira, gaur egun oraindik ematen ari dira. Gaur egun oraindik euskal preso asko milaka kilometrotara dago. Gaur egun oraindik presoien senideak
astebururo milaka eta milaka kilometro egin behar dituzte beren senideak ikusteko, eta hori ere bada giza eskubideen urraketa bat, eta hori ere konpondu behar dugu denon artean. Armagabetzea planteatzen dugu, igandean emandako proposamenean argi eta garbi. Baina hori etaren eskutat nago, txon, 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 argi eta garbi, guk erreztu dezakegu. Abai? Bai. Jo, bat, erraztu, alik eta azkarren. Eske, hori da proposatzen duguna, ez dakit irakurri dezun. Baina irakurtzen badezu, emango dizut gero kopia bat, irakurtzen badezu, ikusiko dezu, esaten dela, etaren armategia zigilatu behar dela, hori nazioarteko observatzaile batzukin egin behar dela, nolabait, armagabetze batzorde independentea sortu behar dela, eta batzorde hortan parte izan behar dutela EAEko gobernua eta Nafar gobernua. Denon artean egin behar dugula eta erreztu behar dugula hori. Beraz, gu hori egiteko pres gaude. Gobernuan balin bagaude eta gobernuan espalin bagaude ere. Eta laugarren puntu nagusia gure eskaintza hortan desmilitarizazioa da. Haige hitz egiten etaren armagabetzeaz, behar beharrezkoa dena, arma horiek zigilatu behar dira, baina aldi berean herri honen elkarbizitzarako eta konponbiderako asko lagunduko luke estatuko indar armatuak poliki-poliki estatua erretiratzen joango balira. Eta hemen euskal polizi bat herritarren zerbitzura funtzionatuko balu. Horiek dira gure urrats garrantzitsuenak. Zeitu behar dugu galderekin gero igual, egon litezke galderak gai honen inguruan. Galdera egiteko bi modu daude, bata da paper badaukazu eta paper horietan idatziz pasa. Eta gero mikrofonoz. Badu mikrofonoz salan bai ez? Bueno, hasi genean, pixkate, bernetan sentitu dut beharra da izango zela elkarrizketa bat, baina bat abesteari nolabait erantzunezkorra emateko unea ez, eta niretzat politika beste zehozer bada, ez da. Eta ne ustez, benetan bilduk zehozer aldatu indula, eta momentu baten esan duzu, Xabiola, no, bai, esan duzu, deniz pixkat ezkorra ditu zela. Nire ustez, bai, baita ere. Nire ustez, denon, herriaren onerako, denok, askotan, eskertu behar dugu edo zoriondu behar dugu ondokua, gauzak ondo egin baldin bat ditu, ez? Bueno, ala baldin bada, txalo bero bat orduan, zer esango izut. Nik uste dut, politika demokratikoan ez dela ezer gertatzen bakoitzak bere eredua defendatzearekin. Ez diot nik horri arazo ikusten, uste dut hizketaldi normala izan dela, edukatua izan dela, eta alde hortatik eraikitzaile izaten saiatu naiz. Bai, iruditzen zait, askotan, ezkera bertzaleak eukizan duela alako azal mehea kritikak onartzeko. Eta nik gogoan daukatze izan dakoa nahi zinegotzia oposizioan eta adibidez Pasaian, eta izan dakoa nahi zinegotzia gobernuan Donostian, zer nolako oposizio egiten zuen ezker abertzaleak? Ez dakit jendeak gogoratzen duen, zer nolako oposizio tonua erabiltzen zuen eta zer nolako moduak erabiltzen zituen oposizioan zegoenean. Eta batek, esaten duenean, parte hartzeari buruz, kulturari buruz, edo haizu, zaborren kudeaketari buruz, bere posizioak mantentzen duenean, badirudi, fin, ezkorra gerala, gehiegi sartu gerala, ba, ze esango izut, ez zait, ez nator bat zurekin, baina tira. Eta Ernesto Merinok egiten didan galderari erantzunez, nik argi eta garbi esan dut, fin, nik argi daukat etorkizunera begira herri honetan danok gerala beharrezkoak. Eta argi daukat herri honen etorkizuna, eta elkarbizitza eraikitzeko danak gerala beharrezkoak. Hori argi daukat. Hori da gauza bat, eta beste gauza bat da, herri ereduekin, gobernatzeko erarekin, eta Gipuzkoarentzat ezkerra bertzaleak erakutsi duen proiektu, eta proiektu ezarekin, ez natorrela bat inundik ere. Eta ez dudala Gipuzkoarentzat hori nahi. Eta alde hortatik, koherente izango naiz, lagurtetan egin dugunarekin guk eskaini dugu, alternatiba bat egitea, ez bakarrik legealdiaren hasieran, baizik eta legealdira aurrera egin duen enean, ikusita zer nolako egoera, zer nolako deterioroa gertatzen ari zen hainbat eta hainbat esparrutan, zensura mozio bat egitea. Alde hortatik, alderdi jeltzaleek ez du izan nahi, kudeatu nahi izan du bere
kaudal edo botu horiek kudeatu nahi izan ditu, agian uste duelako zenbat eta okerrago egon, gero eta hobeto joango zaiola berari gero, baina nik koherente izango naiz egin dudan eskaintzarekin. Gertatzen dena da, ni momentu honetan nahi dudala izan alternatiba. Normala dan bezala, hauteskunde batzutan gaude, eta horretarako portzietu etorren naiz ni onera. Ez da baitatzera alternatiba sentitzen naizelako. Etorri ez direnak agian ez dira alternatiba sentitzen. Arratsaldeon, kaixo. Mila esker bioi, Xabier Olanarentza galdera. Zuek 2011an ikusi bazenduen hain garbi bidegiren nasketa eta korrupzio aldetik nola zegoen nasketa hori, zergatik ez zineten hasi 2011an bertan denunziatuz, gai hori asakora sartzen PNV-ren aurkea, zergatik hasi zerate 2014an, azkenengo momentun esan den bezala debatean, bueno, hori alde batetik. Eta gero, horren bigarrengo galdera izango litzake, askotan kalean esaten da bidegiren gaia izkutu egin dela baizik hori zenla prezioa bildu ordaindudun prezioa instituzioetan mantentzeko. PNV-ek ez ala sartu bilduren aurka horrengatik. Orduan nahi nuke jakin zure asmoa. Eskerrik asko. Bai, eskertzen dizut galdera eta tonua. Guk 2011an bertatik hasi ginean bidegin ikusi genituen irregulartasunak salatzen. Goatzen bazeate, 2011an bertan iritsita berehala, guretzako izugarrizko kolpea izan zen, lehen aipatu duan zor izugarri hori. 900 milioiko zorra, eta horietatik 400 milioi, justu egun batzuk lehenago sinatuak. Eta hori, izugarrizko losa da, izugarrizko hipoteka da, etorkizunera begira. Baina ez hori bakarrik, goatzen bazeate, eta bestela niko goratu araziko dizut, 2011ko udazkenean, iraila zela esango nuke, publikoki salatu genuen, herri kontuen euskal epaitegiak obren jarraipena egin zunean, azaleratu zituen desbiazioak, eta desbiazio horiek 120 baino handiagoak izan zirela, inolako kontratu aldaketari gabe, eta hori lege ustea zela esaten zuen. Eta orduan, ez dakit gogatuko zaten, ni bai uste nire lehen prentsaurreko izan zela, Larraitz Ugarte eta biok, Gipuzkoako Diputazioan eman genuenetako bat, hori salatuz. Beraz, gauzak ikusten joan garenean, berehala joan gara salatzen. Batzuk publikoki, eta beste batzuk, frogak larriagoa zirenean epaitegietan. Gertatzen da, azken froga hauek oraindik ere ateratzen ari direla. Oraindik ere jendea aztertzen ari dela. Eta aztertu eta ikusi ditugun bezain pronto, ez izan zalantzarik, epailari emango dizkiogula, bera delako, ardura penalik dagoen edo ez, erabakiko duena. Batzar nagusiek erabaki dute ardura politikoak badaudela. Eta bai Markel, eta bai Eneko Goia, arduradun politikoak direla. Hori batzar nagusiek erabaki dute gehiengoz. Orain epailari dagokio erabakitzea ardura penalik badagoen edo ez dagoen. Eta prezioaren kontua oso gutxi ezagutzen duzu. Baldin eta uste baduzu olako kontu batekin isilik geldituko garela. Bain ni personalki eta bain ere inguruan ezagutu dan jende guztia ez da hola eta hola isiltzekoa. Ikusten badugu zerbait zuzena ez dena, zerbait desegokia eta are gehiago zerbait ustel usaina duena, berehala salatuko dugu, salatu behar dugun lekuetan. Ahaztu ezazu, niri dagokionez behintzat, prezioaren kontu hori. Goazen, aretoko galderekin. Loteria tokatzeko bi modu daude, bata da, bat erostea eta eatokatzen den, eta bestea boleto guzti geroztea. Dauzkat, bi txartel, letra eta boligrafo desberdinekin idatzita, galdera mimetikoa dena. Beraz, loteria tokatu zaie, baina da, galdera berbera, denizentzako da, eta daukate, bi letra tipo, bate gaiat, desimulatzen du maiuskulan, besta minuskulakin, bi boligrafo desberdin. Hemenko bi persona bat atarako da, gorrituta, aretontatik, amaz minutu barru. Deniz, Donostialdeko metroa diputaziotik finantziatzera pres, diputazio finantziatzeko pres agertu zara, ez alduzu uste gaur egun autobus lerroarekin nahikoa dela Donostiara iristeko? Bestea igual iguala da, baina letra eta boligrafo ez baren egin.
Bueno, nik uste dut Donostialdeko metroak leheno esplikatzen saiatu naiz bat egiten baldin badu Renfe zerkaniaseko lerroarekin gai izango dala metro baten modura funtzionatzen eta Gipuzkoak daukan biztanlegoaren 180ra iristen. Jakina danez, Renfe zerkaniasek barurantz egiten du, hegoalderuntz egiten du eta Goierrin sartzen da. Nik uste dut horri egia da Renfe zerkaniaz ez dagoela gure esku, baina horren inguruan ere eskumena lortu beharko genduke. Eta horri estazio interkambiadore bat Riberasen jarri ezkero, analisiak eginak daude, proiektu batzuk ere bai, horrek sartuko lituzke garraiobide publikoetan jende asko. Jende asko. Eta aterako lituzke gainera jende horiek kotxe pribatuetatik eta kotxe pribatuetan dabiltzanak egunero gure errepideetatik. Iruditzen zait horretarako ezinbestekoa dela eta batzuk labur. Karikaturizatu egin izan dute proiektu hau esanez Donostiak ez duela metro bat merezi eta argi dago Donostiak berezki Donostiako Donostia Zabalaren auzoetarako ez dela beharrezkoa inondik ere, baina ez da hori kontua. Kontua da Donostiaren zentrora iritsi, unibertsitatera joan, Donostiako barrio altuak hartu, Altza, Intxaurrondo, desdoblamenduak egin, Pasaian, Errenderian, Oiartzunen, Irunen, frekuentziak areagotu daitezen, hori da kontua. Kontua da, 25 minututan Irunetik zuzenbideko fakultatera iritsi alizatea. Eta transbordorik egin gabe, hori da kontua. Eta kontua da, Ordiziatik etorri ezkero edo Tolosatik etorri ezkero, transbordo bakar batekin, unibertsitatea iritsi alizatea. Nik uste hori oso zilegi dela eta oso interesgarria izango litzatekela Gipuzkoar metropoliaren zat. Eta bukatu labur. Gertatzen zaigu askotan horrelako proiektuak azaleratzen direna eta maigaineratzen ditugunean, badirudiela hemen gehiegizkoa dela. Eta hemen inguruan gertatzen da beste lurralde batzuetan, baia dijoa zela hirugarren saretik, trenbidearen edo metroaren hirugarren saretik. Egia da Gipuzkoa desberdina dela, baina Gipuzkoak 7.000 biztanle ditu eta egunero bidai asko ematen dira adibidez Irunetik Donostiara eta bidai horiek errepidetatik ematen dira kotxe pribatuan. Horri alternativa sendo bat eman bertzaio. Xabier Olanori, hizkuntzak ez dut arimarik eta ez dut elkar burrukatzen, ez da elkar maitatzen. Mesaez pentsatu personengan, hitz egiten eta idazten dugunengan, barkatu, hitz egiten eta idazten dugunak gara arduradunak. Beraz, zarratik euskarak borrakatu behar du eta ez personen jarrerak aldatu, eta barkatu, zarratik hizkuntza borrakatu eta ez personen jarrerak aldatu, eta zarregin imposiziotik kanpo, zarriten duzue hortan imposiziotik kanpo, eta egiten zen edo posizioz gain edo posizioz kanpo edo. Behar bada, galdera egin duenak baitu arrazoi puntu bat, eta nien neukere martxan nola bai zuzendu dut, borroka hitza behar bada ez da egokiena hizkuntzen artean. Baina bai, hizkuntzen arteko gatazka, edo hizkuntzen arteko desberdintasunak, edo hizkuntzen arteko elkarbizitza zaila, edo bai, gutxienez, hizkuntza baten posizio dominantea eta beste batzun posizio aulagoa. Behar bada, bueno, hitz egin dezakegu horri buruz lasai, baina behar bada igual ez da borroka konzeptorik egokiena, eta zuzendu behar badut, zuzentzeko presnago inolako arazorik gabe. Bai, nahi dudana da, euskara gero eta hizkuntza naturalagoa izatea, eta inposiziorik gabe, inposiziorik gabe, berriro diot, eta hirugarren aldiz esan behar badet, inposiziorik gabe, baina ez da alderantzizko inposiziorik ere. Zeren gaur egun, euskera ez dakitenak eta gaztelera bakarrik dakitenak, behartzen gaituzte besteok eta inposatzen digute besteoi, behin baino gehiotan gaztelera hitz egitea. Nik ez dut inposiziorik nahi, hizkuntzaren kasuan. Nahi dut, bakoitzak nahi duena erabili dezala eskubide osoarekin. Eskerrik asko. Deniz, zu izan zinen kultur zenotzea Donostian, Tabakalera zentroak badu bideragaitasunik zure ustez, zer izan beharko luke zure ustez zentro horren egitasmoa? Ba, galdera ona da, lehenu ez dut astirik. Erantzuna ere ona izatez aparte motza den. Bai. Bueno, ba, gauza konkretu bat esango dut. Nik uste dut bideragarritasuna, segun ze zentzutik hartzen dugun, bideragarritasun ekonomikoa zaila izango da, baldin eta ulertzen dugun kultura normalean ez dela bideragarria, edo errentagarria zentzu ekonomikoan, beti ere da errentagarria zentzu sozialean, beste hainbeste politika sektorial bezala, politika soziala eta barretabar, ez? Hortik aurrera nik uste dut Tabakalerak behar duela motor bat.
eta bere garaian motor hori izan arteleku. Arteleku gelditu da kanpo eta arte garaikideko mugimendu guztia gelditu dira tabakaleratik kanpo. Neretzat horrek ez dauka zentzurik. Eta gelditu da gainera Santateresan. Nik uste dut Kalostra izeneko leno arteleku zan Kalostra orain dan hori tabaklerara joan beharko luke. Besteak beste gure kultur sistema, gure kultur kudeak eta sistema izan beharko lukelako askoz ere iraunkorragoa. Eta iraunkorragoa izateko bueno, batu behar ditugu piezak. Eta bi, nik uste dut mereziko lukela, Basque Culinary Centerrekin egin izan dugun bezala gure gastronomia sustatzeko eta gure gastronomiaren etorkizuna sustatzeko zinemagintzarekin ere gauza berdina egitea, eskola, goi mailako eskola, zinemagintzaren inguruko eskola batekin. Badago bat Katalunian, Espainia mailan Katalunian badago bat, nik uste dut Euskal Autonomia Erkidegoan beste bat egitea Donostian izatea baliatuz gure zinemaldia, baliatuz gure festival ertainak, baliatuz hemen EITB-ko produkzio zentroa dagoela, baliatuz hainbat eta hainbat produktora daudela, guzti hori baliatuz, zentzuzkoa iruditzen zait goi mailako zinemagintza eskola bat montatzea, produktoreak, zuzendariak eta zinemagileak egiteko. Xabier Lano, atezateko hondakin bilketa sistema berriro ezarriko zenukete Gipuzkoako hainbat herritan legealdia orain, legegintzaldia orain hasiko balitz? Uste dut nahiko argi adierazi dudala, nik ez dudala hobesten sistema bilketa bat edo beste emaitzak berdinak baldin badira. Behin da berriz esan dut, hondakinak biltzeko zein sistema hautatu udal kompetentzia da, udalari dagokio, eta orain arte udalek erabaki dute, baita orain dela 20 urte ere, dena batera nahastuta enmasa biltzen zenean, urdun ere udalek erabakitzen zuten. Eta orain ere bai, eta gero ere, udalek erabakiko dute udalen kompetentzia delako. Nik eskatuko diedan bakarra da, gero egin behar dugun tratamentua ahalik eta eraginkorrena izan dadin, ez dena nahastua etortzea eta ez tratamentu hori ezinezkoa egitea. Beraz, bilketa selektiboaren bidez, nahi duten bezala bilduta, baina birtziklatzeko aukera izan dadila 160-en goitik. Eta 160-a baino, 160 balin bada, hobe. Eta 160 baino, 180 balin bada, hobe. Nola gabiltza denbora aldetik, ja, azkenekoa, bueno, biei ordun, bi galdera euskat bientzako. Biak ezkerra alderdiak zarete, ezkerroko alderdiak zarete, hauteskundetan inork ez badu garbi irabazten posibilitat zuen bion arteko gobernu koalizioa, eta ezin baldin bada, zeinekin ningo zenukete. Hau da, nik ustoren gonukeen galdera. Hau da, kazetari bat egindako galdera, seguru. Bakarri kazetari okurtza izkibolako galderak. Ez, beste batek aldarrik atzen du galdera, eh? Beste batek egindako. Bueno, baina, izango zu kazetari zifustratu bat zure barruan. Bueno, nik uste dut erantzun dudala. Nik bentzatez naiz, ezker eredu horretan nik ez dut nire burua islatuta ikusten. Ez bakarrik ezkerra abertzaleak aldarrikatzen duen alegia. Ez dut ikusten Gipuzkoarentzat importanteak diren ildoak jorratu direnik. Ez dut ikusten benetan Gipuzkoan planteatu diren eta planteatu ez diren proiektuetan inolako interesik, edo ez dut ikusten aurrera egin zaionikan bene-benetan Gipuzkoak dauzkan erronkei. Eta hori gutxi ez balitz, ez zait gustatzen politika egiteko modu hori, eta behin eta berriro galdetu dizut, eta gero beste batek ere galdetu dizu, atezatekoaren inguruan ikurre, uste dut horrek erakutsi duela baitere tik autoritario batzuk nola azaleratzen diren batek gobernua eta batzuk batek boterea daukanean. Eta hori agian adibide bat izan daiteke, baina horrelako asko gertatu dira hainbat eta hainbat esparrutan. Naiz eta gutxiengoan egon, nola ekin dio zuen kudeaketari eta nola ekin dio zuen politikagintzari. Eta alde hortatik ez dut ikusten oraingoz behintzat, naiz eta esan dudan eta azpimarratu dudan guztiok gaudela konbokatuta eta guztiok egin beharko dugula herri honen etorkizuna, elkarbizitza, baina behintzat kudeaketan eta gobernatzeko moduan nik ez daukat momentu honetan ez dut ikusten aukerarik ezkerra abertzalearekin bat egiteko. Xabier. Bai, ni bai uste dut ezkertiarra naizela, hala konsideratzen naiz, gero agian beste batzuk juzgatu beharko dute koherentziz hala naizen ez naizen, baina uste dut hala naizela eta saiatzen naiz, eta kontziente naiz
talde sozialistarekin zenbait kointzidentzi eman diela jondan legealdi honetan ezker ikuspegitik, batez ere zerga politikan, gizarte politiketan eta bar, eta oraindiken ere hor dagoen nolabait irudi simbolikoenetako bat fortuna aberastasuna eta fortuna handien zerga, ba, elkarren artean ateratakoa da. Beraz, kointzidentziak eman ziren eta logikoki pentsatu liteke beste lau urtetan ere kointzidentziak emango direla. Pentsatu liteke edo pentsatu nahiko nuke. Baina aldi berean ez dut uste Denisek dioen bezala kointzidentzia horiek nahikoak direnik gobernu koalizio bat osatzeko. Zaila ikusten dut. Iaia ezinezkoa. Eta esango dizut zergatik arrazoi nagusia behintzat. Guretzako momentu honetan Euskal Herriak bizi duen egoera honetan ezinbestekoa da instituzioetatik eta gobernuetatik ere erabakitze eskubidearen aldeko jarrera aktiboa izatea. Eta hor, zoritxarrez, gaur egun PSEren ez dugu ikusten erabakitzeko eskubidearen defenditzen denik. Hori da, nire ustez, gaur eragozpenik ondiena. Azkeneko galdera, biei, zerratik hautagaiak denak gizonak, eta ulotuko nuke, ez izuet eskatuko horrein genero politika proposamenak, ez dugu sartu gidei, baina sartu gunezakien, baina gutxienez behintzat apunte batzuk egitea genero diputaziotik, bide batez ikusita galdetu dutela biak. Ez da irudiona, argi daukat ez dela irudiona. Nik uste dut pixkanaka gauza horiek zuzentzen direla, gure kasuan zenbait zerrenda buru emakumezkoak dira, eta gure zerrenda guztiak dira kremailerazkoak, gizonezkoak, emakumezkoak. Nire dozien kasutan galdera buruak gizonezkoak era danak. Gure kasuan, bai Arabako aldu nagusirako hautagaia emakumezkoa da, eta hortik aurrera uste dut ez dagoela emakumezkorik buruan. Inertzia bat oraindik ere arrastratzen dugu, hori egia da, baina bueno, guk behintzat berdintasunaren aldeko apustua argia eta garbia daukagu eta kremailerazko zerrenda horiek religio bezala betetzen ditugu. Nafarroan emakumea da? Nafarroko. Ez dakit gu hortan sartzen den, baina emakumea. Xabier. Bai, nahiko erantzun antzekoa, zergatik dena gizonezkoak, ba egia esan ez dakit eta pena ematen dit. Nik nahiago nuke askozaz, ni baino hemen gure taldeko beste emakume bat egongo balitz. Eta ziur asko daudela, nik hainbat gaitasun edo gehiago dutenak. Beraz, ez daukat erantzunik eta iruditzen zait gainea akats bat dela. Bai, Denisek esan duen bezala, gu ere saiatzen gara zerrendotan gizonak eta emakumeek txandakatzen, zenbait eskualde burutan emakumea dira gure zerrendaburuak, Bidaso Oiartzunen Loitzune Txarola da gure zerrendaburua, bai, saiatze gera horrelako gauzak egiten, baina zoritxarrez gaur egun oraindik hemen ez dago emakumerik. Eta egon beharko luke. Bueno, bukatu barakago, eskarrik asko etorri zarete guztu, eskarrik asko izlari eukizuen pazintzian gatik, ez ezo kaso ondirik egin, nire jarretako zaten mugatan, baina bueno, esan, zoze esan izan ez? Bai, bukatu da. Bukatu da. Eskarrik asko nik ere den hoi, eta guazen bizkor, laizter erreala jokatzen du, eta ikus dezagun bukatu nahi? Eskarrik asko da nahi.